zentsura mozioak aurkez ditzake orain. Lehen mekanismo salbuespenezkoa zena gaur egun ohikogi bihurtu da Frantziako asamblean. Joan den astean Lekornuk ezkerretik eta eskuin muturretik aurkeztutako 2 zentsura mozio gainditu zituen Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko merkataritza askeko akordioa sinatzearen arira. Parisko akordio horri ezetz esan badio ere. Frantziako prestigio politikoaren gainberaren erantzule nagusia Emmanuel Macron presidentea da, baina oposizioko alderdi nagusiek ere badirudi beren alea jarri nahi dutela. Macronek berak 2024an presaka ditutako hauteskunde legegiletan Fronte Popular berriak lortutako garaipena onartzeari irmoki uko egin dionak, berriz izendatu zuen Lekornu lehen ministro joan den urriaren 10ean, hark berak dimisioa aurkeztu ondoren. Gobernua martxan jarri ahal izan zen alderdi sozialistaren babes informala medio alderdi horrek ahalik eta azkarren utzi zuen Fronte Popular berria. Orduko oinarria negoziatzea zen, negoziatu eta negoziatu, eta aldenean adostu. Lekornuk dekretuz ez gobernatzeko konpromisoa hartzen zuen bitartean eta PSEak zentzura mozioa ez babestekoa. Oreka auskor hori lehertu eginda, lehen ministroak emandako hitza nabarmenki traizionatu duelako. Hala ere ez dirudi horrek gobernuaren amaiera karriko duenik, izan ere, Lekornuk elementu batzuk sartu ditu PSEak kontuak babestu bere, zentsura mozioetan gobernua salbatzen jarrai dezan. Sozialisten papera ere aztertzekoa da, horrela eta datorren urteko presidentetzarako hauteskunde erabakigarrietara arte, blokeoa eta kaos politikoa izango dira nagusi, historiak nekez barkatuko dion Macron baten gidarritzapean. Eta errepasatuko ditugu ere, gaurko azalak etxetik hasiko gara egunero bezala gara egunkariaren azalarekin. Elkarrizketa bat barne biltzen du lerroburu nagusiek, aipu bat da Maria Ubarretxenaren Alakoako esekutiboko bozera mailarena. Atzo izan genuen hemen, naiz irratian, eta eskumenen inguruan hitz egin zuen, esan zuen zehazki ez zutela privilegiorik eskatzen, lege organikoa betetzea baizik. Nazioarteko kontuak argazkian, Donald Trump, Ameriketako Estatu Batuetako presidentea, agertzen da bertan, urtebete da gaur Donald Trump etxe zurira itzuli zenetik, kanpainan iragarri zituenak muturreraino eramatea arduratu da 12 hilabeteotan. Horretarako Ameriketako Estatu Batuak erabat zatitu eta mundu osoa dardarka jarri du eta aurrerantzean gehiago astintzeko prest dago lider handi baten lana hori delakoan. Berriak dio munduko 12 lagun aberatsenek ondasun gehiago dutela 4.000 milioi pobreenek baino. Oxfam Internationalen arabera 1.000 milioi dunak dagoeneko 3.000 baino gehiago dira munduan, baina aldi berean pobreziaren beherakada eten eginda. Eta berriak ere nazioartera jo du argazkian. Kurduen miliziek atzera egin dute Sirian, Siriako indar demokratikoen indarrak erretiratzen ari dira Raqqa, Deir ez-Zor eta Al-Hasakatik Siriako gobernuarekin akordioa egin ostean. Deia egunkariak dio 20 segundoko ezbehar batek errailetik irten zen trena harrapatu zuela Kordoban izandako tren istripuaz ari da titularra. Lehen zantzuek gehiegizko abiadura eta errailetik irteteko giza akatsa baztertuko lituzkete. Argazkia hildo berdinetik suhiltzaileak istripua izan duten bagoietako batera sartzen saiatzen ikusi daitezke. Berezia da gaurko Notizias de Gipuzkoaren azala. San Sebastian eguna dugu gaur, Donostiako patroi handia. Gaueko 12 puntuan igo dute bandera Konstituzio plazan eta momentuko argazkia da Gaztelubidekoak oholtza gainean. Eta Notizias taldeak Nafarroan, bidean haustura bat talkaren jatorria izan daitekena. Hau ere, istripuaz, Kordobako tren istripuaz ari da. Argazki ere, honi lotuta, ikerketa taldekoak ikusi daitezke bidea aztertzen. Gai berbera eta antzeko titularra Diario de Navarrak. Kordobako ikerketaren arabera, litekena da trenbideak haustea. Trena iraulita ikusten da argazkian. El Correoren 2 edizioetako azalak berdin-berdinak dira gaurkoan, erraiek egin zutela huts Kordobako tren istripuan. Hondamendi horren argazkia dator azalean.
Eta berritasunik ez, gaiei dagokionez, El Diario Baskon, gaia eta argazkia, elkurreok aukeratu dituen, berdinak dira. Hala ere, goialdean badago, danborra dadi eskainetako zatitxo bat. Goizeko 7:36 minutu, onaino, gaurko azalen errepasoa. Informazioaren aria. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Eguna ez esnatu zen, belaino batek biltzen dena, ala ere eguzkiak zulatzen zuen erak, beste egun sarko hori bat iragatzen zuen, horrez gain arratxean kotxean sartu eta jo zuen mendialdera, basoaren ezpanatan zutiki bat izera, etxera bueltatu eta iluntzea heldu arte itxaron, sirena hotxa entzutean leiotik luze begira egon. Eta zuk ulertzen duzu, zeure burua ikusten duzu, basoa maite duzuneran, sua ere maite duzu, denborak egin duen basoa bere pizti, bere sasi, zukain beste zaintzen duzuna, ederta egin izan dadin. Goitzeko 7:40 minutu ditugu, urtarrilak 20 San Sebastian eguna, baina esango nuke pegilekuen eta oinatzaizpuru ez daudela Donostian, egunon. Egunon. Pentsan duen bakarrik geratu naizela. Zer modu zaudete? Ongi. Ongi ez, bai. Pegilo gehien duke, no? Bai? Ordu pare bat gehiagotan aberitzen da. Eskertuko duzu. Beste humore bat, Aber, ez zaituztet oso ondo entzuten? Beste humore bat zate dutela pegitzen. Zango dara, beste humore batek ez, zate dutela. Ba, seguro. Nabaritzen, pare bat gehiago. Bostetan berez goiz da, baina oso ondo. Bai. Zoragarri. Bai. Beraz, bostetan esnatuta ezagit izan zenuen aukerarik pegi gabeko 12 arte itxaroteko. Keba. Oiko beti bezala garaiz afaldu eta garaiz unitzen lotera eta goxo. Eta zu goñatz? Nik ez du denun ikusi. Zu ikusi denun, zu beratzen ikusi. Zortziretarako nengoen dagoeneko ni. Da, kuriosoa, oain kontatuko dugu zortzietan ze pasatu zen, inak ikusi etzun zerbait, ez? Egia da. Bai, esango nuke goi ere, agian iraiak aipatu zuen, bertan egongo zela, baina gaur iraiak jai du, edo? Gaur iraia arratsaldez. Arratsaldez dago. Bueno, parranda botata etorriko da, orduan, seguro.
berak izango du aukera arratsaldean, egunaren nondik norakoak eta atzo gauekoak ere kontatzeko, baina bueno, guk asmatu ez dugunez egingo, atzo gertatu zenik ikusi ez genuelako, beste Bai. kontu batzu ez arituko gara, oinatz ez dakit gaur Bai. proposamenik duzu. Bai, a ber. Bueno, gai bat ekarriko eta ber zer iritsi zuten. Irakurri dut El Paisen, lehen, sartu naz treneko istripuan inguruan, ber informazio berririk edo, ez? Zauritu gehiago dozten edo ikusteko, albistea berritzeko. Eta, hori irakurri ondoren, irakurri dut albiste bat jartzen zula nola relebo generazional falta. Eta sartu naz, eta ikusi dut eta nudismoaz hitz egiten du, nudismoan daola relebo falta. Hori da, artikulo luze bada, eta batetik, batez sare sozialei eta gaztien sare sozialetako joerai egozten diote, dauden elkartek, nudismo edo dauden elkartek, ahogio eta gutxio praktikatzen dela. Mugikorrez bakizute gaur egun da. Edozein argazki eta edozein lekutan ateratzen dela, eta oinen motasuna galtzen dela, ez? Eta, behiek, argudioak edo beti aipatu izan dituztenak, pixka bat nudismoa dela, gorputz guztiak onartzeana, ez dakit, beste praktika honek gure buruko tabu asko kentzen ditula, eta goztuek aipatzen dituzte, uste dela denantzako onuragarri izango liakenak, eta badaude elkarteak eta lekua badakizute izan kanpinak edo kanpamentuak edo zenbait leku, ez? Izan errekak edo ondartzak indaitezkenak, ezta? Eta pixka bat atentzia, egia esan ni aspaldien azela horlako lekutara june, nudismoa praktikatzea, jun izanaz, bino, ez dakit, zuen inguruan, honen inguruan zerbait nabaritzen zuten edo ikusi zuten edo. Hori galdetzekoan nintzenean, noiz baite joan zareten, ni egia esan ez? Bai, ni bai. Ni noizbait bai. Bai, Endaian, adibidez, Endaian bado txoko bat, ez? Horretarako, denak izkigu lekuak, ez? Non dauden lekuak, gutxi bera. Bai, eta errespetatzen dira, ez? Normalean, mutrikunere badago saturrarango zati bat nudista da. Bai, ez dakit. Bai, esango nuke errespetatzen dela. Hor badago, ez? Lei no escrita, esaten dena gazteleraz. Ondartza nudistetara nudismoa egitera joatearena. Esango nuke agian hori azken urteetan galdu dela apur bat, ez? Agian, ni joango naiz, errespetatzen dut jendeak nudismoa egitea, baina nik ez dut nudismorik egingo. Ez dakit, esango nuke nudistek esaten dutena dela, hori egiteko badituzu beste milaka ondartza. Bai. Gero, aipatzen zuten igual gehiago izan dela ere bai, ez? Nola baine, sare soziala eta, askotan hitz egin dugu hontazen, ez? Ze presio eragiten diguten gure gorputzen inguruan, eta agian gure gorputz biluzia kanon edo estetika hortan sartzen ez dienez, beti maten dugula, lotxa gehiago, ez? Gure gorputzak beste erakustia. Pixka bat horti zijoan artikulua, iritzi ezberdinak aipatzen dituzte, horti dijo artikulua, ez? Eta zer denez, pixka bat horri aurreiteko, behi defendatze dute, ez? Horri aurreiteko erraminta batea dela, nudismoa, eta, kurioso da. Bai, ni ibili izanaz, eta, egon izanaz olako lekutan. Eta kanpinen batian, bai, nudismoa, eta, bai. Buruan, esan nahi dut, txuzun zenbait gauza aldatzen dira. Igual etza dituta, ez? Agian da txipa aldatzea. Bai, guztiz. Begira aldatzea, guztiz. Galdetuko diogu Iker Gurrutxagari ere, gaiaz, batu zaigulako gure tertuliatxo honetara, Iker Gurrutxaga egunon. Egunon. Zu egon zara inoitz, ondartza, kanpin, horrelako nudistetan? Ez egon. Baina, aldageletan bai. Bai. Aldagela konpartitzen duzunean. Bai, aipatzen da artikuluan justu ere, aldageletako kontua aipatzen da, nola ez, pixka bate, bai, baina, horre bakoitzan autoestimak, ingurukuan aurre iritziak, ez? Bai, hori da, baina. Pixka toi aipatzen da, ez? Esan duten bezala, ez praktikatzean arrazoetako bat izan daiteikela presioi, aldageletan de bai, askok sentitu ezaketela. Hori da, esan nahi nuen pixka bat, zuk esan duzun hori dela kontua, begira da aldatzea.
Bai. Aldageletan ere, bai. Bai. Aldageletan lehen da biziko aldiz partekatzen duzunean, segun eta ze mototako aldagela den, hori violento izan daiteke. Eta, edo naturan, ez dakit, ez? Guk oso natural eraman genuen hori guztia, gu naturako irterak eta egiten genituenean ikastolatik eta elkarrekin aldatzea gauza nahiko natural, egia da, toalla jarri eta ez dakiz eta, baina, aldatzen baldin bazen baten bat hartu eta aldatu, etzen ezer pasatzen. Gogoratzen dut gainera, gu gure artean horretara ohituta ginela eta errazera ematen genuela, eta gero pasa ginenean institutura, han joera bera hartu, eta bat baino gehiago, baina zertan ari zara esan zegula, eta nola zertan ari zara. Bai. Zer pasatzen da bani hemen erropa guztiak kendu eta erropa lehorra jartzen aste baldin banaiz autobusaren beheko aldean, ez? Inorrez da ohituta, ez? Orduan igual da. Hori zen kontua. Hori zen kontua. Esplikatu egin behar, eta guretzako gozean normaloa da, eta zuek akasotza dut ohituta. Bai, hor ere esango nuke tendentzia dagoela, ez, aldagelei buruz hitz egiten gaudela gaur egun agian gimnasioetan eta aldagelak banakakoak. Izate edo behintzat horrela kubikulo batzuk egotea, bai, banakako aldagela estiloan. Existitzen da, eta hori egoera zaila egiten zaionarentzako ondo dago. Baina gero beste alde bat ere badago, ez? Eta hor dago betiko eztabaida. Horiek babeserako balio dute, baina babeserako ez dute da, ez? Kontzientzia lantzea, ez? Bidea, ez? Eta zer pentsatu baten du nik. Beti egongo da, eta segituan agerituko duzu gainera zen den lotxa duena, eta hortaz egin behar duzuna da, lotxa baldin badu, aldela zaindu. Zaindu. Hori ez da erreza batzuetan, baina beste batzuetan, bai, eta, bai, da, begirada eta batez ere gizartea da, ez? Beste batzuk ondartzan ikusiko dituzun bezala tapatuago, esate duzula. Bai. Begira, gai honek izan dezake lotura, joan den urtean piztu zen eztabaidarekin, ez zaiti herriaren izena irtengo, udalekuena, nola zen, herria? Bai, nola zen. Berekin azten da. Bernedo. Bai. Bai, Bernedoko udalekuan, zera, aldagelen eta aldatzeko moduaren historia. Batzuk ulertzen dute eta batzuk ez dut ulertzen, eta betikoa da, egia da, ez, bateko komplexoak eta baldin baditu, akaso, zaindu behar dela, baina beha bizitzan orokorrean. Eta gero, beste gauzetako da, nudismo esplizituki egiten den tokiak soilik egotea eta zerratik ez nudismoa praktikatu nahi duenak aske zerratik ez duen praktikatu ez. Guri tartekanik esango nuke gure herrian ondartzan urtero agertzen dela baten bat edo beste nudismoa praktikatzen duena eta ondartzan egiten duena. Hori da historia, ez, agian nola bat edo beste den, beste ez dakit. Ez, batzuk asaldatzen dira. Kremuak izatea, ez. Batzuk asaldatzen dira, baina asaldatzen denunean baten bat, nire reakzioa beti berdin izaten da, eta da, kalterik egite aldu. Zerbait ikusi alduzu bestela ikusiko etzenukeenik. Ordena dela betikoa, ez? Non daude mugak? Noa apur bat oso obia izatera, baina adibidez Alexarduik egin zuen Gernikako jaietan. Hori nudismoa konsideratu daiteke, hori askatasuna da. Hori da buru jute bat eta punto. Hori ez da ez nudismo, ez askatasuna da buru jute bat eta punto. Eta tipoak momentuan zer egin zuen. Ez da zer pasatzen bat larru horretan jartzagatik. Karo, hemen betikoa da, gizona da, eta zera du, estatus badu, eta akaso tokia ere ez da egokia. Baina, niretzako da burujute bat eta kitxo. Baina da burujute bat privilegio batetik egiten. Hori esan nahi dut, baina burujute bat da eta kitxo. Beste batek, beste donork egin izan balu ere, nik begauza bere pentsatuko nuke gauz da,
justu aldarrikatzen zuen mundu. En fin. Bai, Baina hori ez da... Nik uste dut berak baitzuela, puntu baten aldarrikapen batetik egin ez, birritan egin du. Osea, ja ez da behin, burua joan zait behin. Karo. Ba, mi hor kontua da, emakume batekin gobalu Hori da. Bai, baina hor berriz ere gizarte eta bere begira sartzen dira, ez? Bai. Hori askotan ikusi dugu, ez dakit... Rigoberta Bandinik egiten duenean bere showean, ez? Mama kantuan, denek ez dute gainera, bularretek ez dituzte denak ateratzen, aske sentitzen denak ateratzen ditu, eta aske sentitzen ez denak ez, geroz eta gehiago izan dira, hori esan behar dago. Kontzertuetan bira batean gogoratzen dut hasieran akaso ez zirela denak, eta bukararako ia denek egiten zutela. Aldarrikapena, eta hor, karo, kontzeptu aldatzen da emakume bat denean egiten duena. Hori horrela da. Eta nudismoarekin ere ez dakite, izan da, osea, galdera honek ez dakite, zentzua izan dezaken, aipatzen ibili gara, pertsona bat agertzen da ondartza batean, ondartza ez nudista batean, nudismoa egitera eta emakume bat izango balitzateke pertsona hori? Ba, nik uste dut kontrara, ez dakit, hau nire sentsazioa da, eta igual nire ikuspegitik, gizon batek nudismoa praktikatuko balu ondartza ez nudista batean akaso okerrago ikusi izango litzatekela emakume bat baino. Eta da gizona zuzenean erasotzaile izatearekin lotuko genukelako akaso. Pentsa, nola diren kontuak. Hau da, horrekoetan errazago lotzen dugula gero besta gauza bada, komentarioak, berdin egongo liratekela, baina ze komentario mota egongo lirateken batenak eta besteenak, nik uste dut gizona kontuz, irazita duen fama izango delako, hori ere ez dut esango. Baina, kaso gizon bat eremu ez nudista batean, batean larrugorretan agertzen bada, edo naturista bat, kale erdian, komentarioak hau izango dezirela zuzenduta, kontuz erasotzaileak izan daiteke. Ez dakiten, nire sentsazioa da, ez dakit hori partekatzen duzuen, Peligrosoa iruditzen zait, afirmazio hori niri egia esan. Arriskutsua ez dut esaten ez denik, baina... Da, segun ze testu ingurutan, non, eta dena. Hori. Ze askotan, gizon bat ikusten duzunen larrugorritan ez dagoenean, larrugorritan espero ez duzun toki batean, da tipiko, gabardina duen gizon hori, ez? Ulertzen dira zu ezen esaten, ze irudi esaten ari nahi zen. Eta hori, irudi hori barneratuago daukagulako akaso, ez? Baina, eta emakume bat aldiz, emakume larrugorretan dago. Bai. Ni pegi iztesate, pegi horrela. Bai, ez dakit. Horrela dago. Ez dakit, entzuten edo. Bai. Iker nik uste urranditan sartu zarela. Bai. Eta niri behintzatola aipatzen genula, hor nudismoaren nik uste dute grazietako bat ere badela, zu juten zera leku batera, biluzi jartzen zara, lasai zaude, eta ondo. Baina, gero hor, lotxa puntu agian pizten zaizu, batean ezagun batekin topatzen zarenean. Puntu horretan ikusten dutela, pixkat zati bitxiagoa, baina behintzat, bai, agian aldarrikatzeko kontua izango dena da, ondartza nudista batera joan ez gero, ikaragarrizko abantaila dela, uretatik atera, segituan lehortzen zara, soinean, hori ikaragarri. Bai. Eta gira zu ondartzen zodenean gorputza ikusten da, eta ez zune ikusten azkenik genitala dira, ez? Osa, gauza garri izaten. Bai, nik desabantaila ikusten diot ondarrari. Gero horrek komeriak, segun non sartzen zaizun ondarra, komeriak. Goitzeko zortzerak izateko 5 minutu ditugu, Iker, gaur badakarzu proposamenik. Noski, gaur horrelako doinu tokatzen dira.
ekarri dut hau, zehatzo gauean entzun ez duen bakarri izan zen. Zuertu zenon? Etzu zenon atzo? Ikusi, bueno, behintzat baten batek ikusi zuen. Ordu bat alarden gutxi hartu edo. Bai. Eta ikusi dut gure lankide ez Donostiar pare bat Plaza Berrian egon direla. Bai? Bai. Arratsaldeko txandan daudela aprobetxatuz, ikusi dut Malen Frantsesena eta Iraia Kambra bertan egon direla. Bai, Donostian. Bai, Iraiak ez dakit, asteburua Donostian ondo aprobetxatu zuen, eta orain segitzen du, eta normalean, esango dut, ez dela gautxoria, berak esaten duenagatik behintzat. Iker, nahi ditu jakin detaileak, atzoko detaileak, tertuliaren hauia puntua hori izan da, baina konturatu gara, ez pegik ez oinatzek eznik, ez genuela ikusi izada beraz. Zese eta nahi dituzu igoeraren. Bueno, jurrealekuak egon zila. Haien Muñoz elkarrezketa septiko bat egin zutela fortzatu eta udaletxe zarrean. Bai, hor egin zutela. Aseptikoa zeratu izaten zut. Denboraldia ondo doa, zer izan galdetzen hori futbolari bati gaur, esan nahi dut. Galde jozu, eta parranda zergatik, parranda egingo duzu, edo ez dizute uzten, edo hortzak luze joango zara etxera, edo zer jaten du futbolari batek horrelako gau batean, ez? Esan nahi dut. Galdetu bestelako gauzak, ez, buelta eman diozu egoerari, ez, errepeli? Zer edaten duzu, zer trago duzu? Hori, futbolari, buelta eman diozu egoerari, baina zer ezara kirol galderak egiten, festa giroan, utzi duzu pakean, mesedez, eta... Eta Jon Insausti bere lehenengo tanborra da. Bueno, lehenengoa elkate bezala. Bai, hortza hon. Puesto por el ayuntamiento, nunca mejor dicho. Eta nire amaren baitan, eneko goiak baino okerrago mugitu zuen bandera, eta hori zaila zen. Hori zaila zen. Ze egia da, eta hau, ez ulertu beste gauzetan, baina odonek hobeto egiten zuela. Ez da gitu beste gauzetan, egia da, odonek estilo propia zuela. Juan Carlosek ere egiten zuen bere erara, nik horiek ezagutu ditut, gehiago ez ditut ezagutu, nik aurretik labaien eta ez ditut ezagutu. Ojo, rankina, Bai. Rankina, nik uste dut, denboran atzera eginten joaten baldin bazara, horrela duela. Bai, gero egia da, odonek ere praktikatzeko urte gehiago izan zituela besteek baina. Otsailaren 11an elkarrizketatu behar dugu Jon Insausti. Bai. Ez egu honi buruzko aipamena. Nahi baldin bazu hori ere aipatu jozu. Hori ere, esaten dut, hori ere. Bai, nik ikusi noren esan hon, koño, egia, aurten Jon Insausti dela, hori pentsatu nuen da biziko gauza, gauza iren bezala. Eta, bueno, bai, gara bestari gabe, egia da hori, pankartak egin zituzten, independentziako argia, eta oso ondo kokatzen ibilitzen batera eta bestera. Bai, lehen da bizitoki batean, gero bestean, plano desberdinak harrapatz izan. Ondo ibilitzen. Eta hori, ez dakidana da, zergatik Oilarren martxa, ez zuten jo ordu eta larden gutxi baino lehen, normalan goiz xamar ezaten da. Arritu ninduen. San Sebastian martxa birritan, entzun nuen, eta bigarren San Sebastian martxa jo baldin badute, noa. Eta horretzen nuen. Eta azpeitian ere, giro ona zegoen, eta goitik planoan nahita, palestinar bandera bat plaza erdi-erdian jarrita. Erdi-erdian txoko batean jarrita. Bueno, izango dugu, Laister joango gara Donostiara, goizeko 8:00 aurrera, eta hementxe ditugu, beraz gozatu eguna azaldu zuen beste, eta bihar arte. Aio! Berdin. Aio, agur. Informazioaren aria, naiz irratian, Egoi Belategi. Goizeko 8:00 dira egunon Euskal Herria ongi etorri informazioaren ariaren lehen ediziora, naiz irratian zaudete. Urtarrilak 20 ditu gaur, asteartea eta San Sebastian eguna. Euren
Urtearen jairik handienean murgilduta daudelako donostiarrak, San Sebastian eguna baitu gaur, Azpeitian, Lakuntzan eta Tafaian ere jaieguna dutela zugabe. Gipuzkoako hiriburuko kaleak 24 orduz hartuko dituzte danborrek beste urte batez, Zaola Badiola, egunon. Egunon, egunon entzuleok gaueko 12etako kanpaikadak jo bezain laster hasi dira San Sebastian martxa jotzen Gaztelubidekoak Konstituzio plaza bete duten milaka lagunen ahotsen laguntza. 167 danborra da arituko dira gora eta bera batetik bestera ia 23.000 parte hartzaile bilduz eta eguerdian noski aur danborra da ospatuko da 4.630 ume batuz. Ba, danborra horitako birekin bat egiteko aukera izango dugula aurreratzen dizuegu jada. Of America begins right now. Estatu Batuen urrezko aro berri hasiko zela agindu zuen gaur duela urtebete Donald Trumpek bere bigarren agintaldiaren zin egin zuenean. Giza eskubideen urraketek urre diztira baitute Donald Trumpentzat. A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America. Mexikoko golkoa, Amerikako golkoa bezala berrizendatzea izan zen bere lehen okurrentzietako bat, baina Google Mapsen ingelesezko bertsioan sartzen bazarete ikusiko duzue lortu zuela helburua. Gaurko analisi mailan Estatu Batuetako egoera gatazkatsuari erreparatuko diogu 8:30 aurrera urtzi urrutiko etxearekin. Baina gure mugetatik kanpo ere Andaluzera begira gaude 40 direlako gutxenez Adamuzeko tren istripuaren ondorioz hildako lagunak. Toda tragedia exige por parte de la sociedad a sus instituciones dos cosas que se ha señalado. La primera, unidad en el dolor y la segunda, unidad en la respuesta. Y creo que desde el mismo momento en el que se produjo esta tragedia, el Estado ha actuado. 152 baino gehiago dira berriz zaurituak iraulitako bi bakoi kaltetuenetan gorpuzkien bila dihardute larrialdi zerbitzuek. Oraindik ez argitu zerk eragin zuen ez beharra. Eta urriaren 12an Gasteizen falangearen kontra protesta egin zutenen kontrako prozedura martxan jarriko da gaur bertan. Atxilotu zituzten 19 lagunen deklarazioak hartuko ditu epaileak. Eta lan arloan, ELA, LAB, Estela, Siru eta Etxalde sindikatuek lanbide arteko gutxeneko soldata propio baten aldeko martxoaren 17ko greba orokorraren deialdia erregistratu zuten atzo Lakuako Bilboko egoitzan hobeto esan da. Egun honetan, 1.500 euroko gutxieneko soldata propioa aldarrikatuko dugu eta horrekin batera soldatak igotzea eta beraztasunaren banaketa justuago bat. Izan ere, ikusten ari gara nola bizitza garestitzen ari den eta soldatak ez diren neurri berean igotzen ari. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 8:04 minutu guazen informazio praktikoarekin, lehenik eta behin nola ditugu Euskal Errepideak Zaloan. Ohiko autopilaketak ditugu Bilbo, Barakaldo, Leioa eta Galdakao inguruan. Eguna freskotik abiatu dugu, eguraldiaren berri Iker Ibarruzea Muruak emango digu. Astearte honetan eguraldiak lasaitzeko joera hartuko du. Goizean oraindik Nafarroa ekialdean eta Siberuan hodei dezente gertuko da eta bertan euri zaparratxoren bat izango da goizeko lehen orduan, baina goizean bertan atertu egingo du eta ostarteak irekiko dira. Eta gainantzeko lekuetan erditako mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira eta oso eguraldi atsegina eta lasaia nagusituko da. Arratsaldeko ordurik gehienetan ere antzeko joera errepikatuko da, lurralde osoan erditako mailako hodei batzuk ostarte zabalekin tartekatuz. Azken orduetan mendebaldetik barna hodeiak ugarituko dira eta zeru estaliko dute, baina gaurko amentzat ez da euririk egiterik espero. Haizeak goizean aldakorantzean joko du, eguerditik aurrera hego mendebaldera egingo du eta arratsaldean zehar indarra hartuko du. Gau partean bolada zakarrak utziz bereziki lurraldearen mendebaldean haizegunetan eta mendi inguruetan, temperatura minimoak behera egingo dute, goizean zerua garbiago egongo delako, minimoak 0 eta 8 gradu bitartean errendituko dira eta Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan izotza ere izango da. Maximoek aldiz gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira eta hego isurian 8 eta 11 gradu bitartean temperatura maximoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. 8:05 minutu Joarra Izpurua teknikan ongetorrek izan informazioaren ariaren lehen ediziora. Informazioaren aria.
Bainugela berritzeko garaia dela uste duzu? Behar duzun guztia daukagu. Zeramika, komunontziak, txorrotak, dutxa itxiturak, altzariak eta osagarriak. Denetarik leku bakar batean. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Erantzunik profesionalena bainugela mota guztietarako. Bai, Alkainen! Informazioaren aria. 8:06 minutu ditugu, sarrerakoan nabarmendu bezala egun berezian, Donostian eta beste zenbait txokotan ere euren jairik handienean murgelduta daudelako donostiarrak San Sebastian egun berri batean, Azpeitian, Lakuntzan eta Tafaian ere jai eguna dutela zugabe. Gipuzkoako hiriburuko kaleak 24 orduz hartuko dituzte danborrek beste urte batez. Gaueko 12etako kanpaikadak jo bezain laster hasi dira San Sebastian martxa jotzen Gaztelu bidekoak Konstituzio plaza bete duten milaka lagunen ahotsen laguntzaz. Eta bi izen propio nabarmendu behar dira Xabier Andua Gatenoneari aurtengo urrezko danborrari alegia San Sebastian martxa abesteko ardura egokitu zaio eta Donostiako Orfeoiarekin batera egin du une oso unkigarria sortuz. Aipatu behar da ere, bandera igo duen lehen San Sebastian eguna izan duela Jon Insausti Donostiako alkate berriak. Aldarrikapenerako espazio ere izan ohi da Konstituzio plaza eta urtengoa ere ez da gutxiago izan independentzia eta sozialismoa U21 Bilbora Gazte Topagunea 2026 etxera guardetxea auzoarentzat Euskal Herrian euskaraz martxoaren 17ko greba orokorraren aldeko mezuak eta noski baita Palestinako ikurrak ere. Urte hurren garrantzitsuen urtea ere bada, duela 100 urte abiatu baitzan festa lehenbizikoz Konstituzio plazan bandera goratuz. Eta hori bakarrik ez, duela 150 urte hartu baitzuen festak gaur daino duen itxura Union Artesanaren eskutik. Ohitura lege bihurtuta etorri da urtengo danborra da, parte hartzaileak aldatzen doaz, jakina. Baina festak ez, herri gogoak ere ez. Eta ez dezagunaztu, Konstituzio plaza hiri osoan zehar zabalduko den jaiaren hasierako puntua baino ez dela egunean zehar, konpainia ezberdinetako danborrek parte zaharra, Intxaurrondo, Altza, Antigua, Amara, Morlans edota Egia ere hartuko dituztela. 167 danborra da, arituko dira, gora eta bera batetik bestera, ia 23.000 parte hartzaile bilduz eta eguardian, noski, aur danborra da ospatuko da, 4.600 eta 30 batuz. Kresala da, zalantzari gabe, Donostiako danborradarik ezagunenetako bat, maitatunetako bat ziur asko ere. Donostiako partezarrean ibiltzen da, goizeko lehen orduan, eta beraiekin bat egingo dugu uste baitut danborrarekin harrapatzen dudala, Nagore Sexmilo egunon, Nagore, mila esker gurekin hitz egiteagatik San Sebastian egunean, konta iguzu, zer moduzko giroa duzu bertatik? Kaixo, egunon, mentxe, pozik, oantxe kaira iritsi berri geha, eta oantxe baia martxa hasiko geha jotzen hementxe, egun sentiarekin batea eta pozik. Hoi esan ez du, Nagore, iaz, makina bat aldiz egokitu zaite, kalean bertan jarraitzea San Sebastian eguna, aurten izin da alizan, baina jakin badakit, kaian batzen zareten momentu hori, egun sentiarekin batera, oso unkigarri izaten dela, ez da? Bai, oso polita da, bai. Hori, hasieran Kresalan hasten dugu ibilbidea, eta hurrengola geldialdi, Santa Maria eta gero, kaira etortzen ga. Eta oso geldialdi polita da. Berezia da. Egun sentiarekin batera martxa jo, eta ia esan oso momentu unkigarria da. Geldialdiak aipatuta, jakin badakit Kresalakoek ere gozari ederrak egiten dituzuela. Dagoeneko gozaldu duzu edo aurrerago dator mokadutxoa? Ez, hori pixkat aurreago. Oain jaldeztarrean buelta batean da gero zentro aldera juten gera, eta abenidako parte horretan gozari goxo bat egiten dugu bai. Kafesnea hartzeko eta kurrasa bat hartzeko denbora hartzen dugu. Zenbagarren urtea da ateratzen zadela Kresalarekin, Nagore, eta kontaidazu nolakoa da Kresalan parte hartzaile izatea? Bai, nire ibilbidea oso luza izan da, txiki-txikitatikan. Lehenengo Kresala txikinatean izan, baina 5 urtekin edo, hortikan jarraian gero gazte amorra dauka ere bai, 14tik 29 urtera arte horrela, eta gero ia zarrenera pasatu, zarrak ez, helduak. Veteranoenak esango dugu ez da? Hori da. Arituenak. Eta, bai, hori da. Danborrekin amaitu ostean, zuen txandan, Nagore, nolako izango da zure eguna? Aurren danborratik pasako zara?
Bai, bisita beti egiten dugu, bai. Bueno, lehenengo lo pixkat ingo dugu, ze ordu hau oso txarra izaten da, orduan lo pixkat, bazkal aurreko loa, gero pixkat bazkaldu, bueno, amaiketako bat, eta bai, aur danborran bisita txiki bat egingo dugu, bai. Bueno, Siestatu egin beharko duzu lepatu diguzu, honekin dagoeneko amaitzen duguna gore, baina tira, danborradaren arabera eta bar ere, izaten dira, ordutegiak atxeen hartzeko eta darneko bereziak egun honetan, zure bideo-orria zaletu nahi zuk zer egiten duzu, gauean izadara joan, ikusi eta lo egin, edo usten duzu gau osoan zehar goizera arte? Ez, bueno, garai etapa ezberdinak euki ditut. Euki dut garaia, igual juerga bota degula gauean zehar eta zuzenan zazpitan jotzera etorri gera, baina oraingo garaia ezberdina da, eta bueno, bai, gauean ateratzen gera, izaba ikusten dugu, eta besti batzuk abestu, baina ja ordu biak aldera, 3-4 ordutxo egiteko tarte hartzen dugu. Bai. Beharrezkoa baita, egunak Orain luze joko duetan, ahore, Sexmilo, Resala, danborradako kidea, mila esker San Sebastian egunean, naiz erratearen deiari erantzutegatik, eta ongi pasa. Oso ondo, mila esker zuei, ondo izan, agur. Baina 8:12 minutu ditugu eta tamalez, San Sebastian egun honetan kontu larriago ere heldu behar diegu, 40 direlako momentuz, gutxienez, Adamuzeko tren istripuaren ondorioz hildako lagunak. 152 baino gehiago dira berriz zaurituak, 20 inguru dira ospitaleratuta daudenak larri, iraulitako 2 bagoi kaltetuenetan gorpuzkien 1000 dihardute larrialdi zerbitzuek gaur goizean. Momentuz, ez da zehaztu zerk eragin zuen ezbeharra zaloa. Oskar Puente Espainiako garraio ministroak azaldu duenez, Madrilerako bideoan zioan trenaren azken bagoiak, erraietik atera ziren eta Renferen abiadurandiko trenaren kontrako bidean sartu kolpea izugarria izan omen zen, eta Renfe trenaren lehen 2 bagoiak airean atera ziren, hala ere oraindik argitu gabe dago zerk eragin duen ezbeharra. No puedo decirles cuáles son las causas de ese descarrilamiento que ha producido el posterior choque, porque en este momento no las conocemos. El accidente es tremendamente extraño, es en una recta. Álvaro Fernández Heredia, Renfeko presidenteak adierazi duenez, tren istripuaren arrazoiak ezagutzeko, egunak beharko dira akaso gehiago, baina gehiagizko abiaduraren edota giza akatsaren ondorioz gertatu izanaren aukerak ia erabat baztertu ditu. Es una vía, como saben ustedes, que está equipada con un sistema de seguridad, de señalización LZB, que básicamente impide errores humanos y por lo tanto pues tiene que haber sido algún fallo del material móvil o en la infraestructura y eso llevará tiempo llegar a esa conclusión. Adamuzen istripua izan duen trenetako bat, hain zuzen ere erraietik atera zena, duela 4 egun ikuskatu zutela, baieztatu du konpainia kudeatzaile Iriok. Hala ere, ez da hipotesirik baztertzen, akatsa trenean edo bideetan egon zitekeen erraietik irten eta talkaren artean 20 segundo baino ez ziren ikaro. Dena dela, trenbidei dagokienez argitu du Fernandezek, naiz eta abiadura handiko trenaren trazadurarik zaharrenetako bat izan, harritzekoa dela atzeko bagoiak bakarrik ateratzea errailetatik. Beste tren bat handik 20 minutu lehenago ikaro zen. Bestalde, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidenteak ez du parte hartuko gaurtik aurrera Suitzan egingo den Davoseko foruan tren istripu tarteko. Agenda guztia bertan bera utzi du Pedro Sánchezek eta Adamusera joan da María Jesús Montero presidente ordearekin, orain baina entzungo dugu. Toda tragedia exige por parte de la sociedad a sus instituciones 2 cosas que se he señalado. La primera, unidad en el dolor y la segunda, unidad en la respuesta. Y creo que desde el mismo momento en el que se produjo esta tragedia, el Estado ha actuado como tenía que actuar, unido, coordinado y con lealtad, como se ha dicho antes. Zorteak eta laurden ekonomia kontuak gurean. Lakuako gobernuak aurrikusi baitu Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako ekonomia 1,9 haziko dela 2026an eta 1,6 urren urtean 2027an. Urte horretan bertan, kalkuluen arabera, langabezia 6tik jaitsiko da Mikel Torres lehendakari orde eta ekonomia lan
eta enplegu sailburuak astelen honetan adierazi zuen ez Itxasoleon. Bilbon egindako prentsaurreko batean Iñaki Ruiz ekonomia sailburuordearekin batera Torresek Euskal Autonomia Erkidegoko 2025ko ekonomiaren analisia eta bere sailak 2026 eta 27ko egindako aurreikuspen ekonomikoak aurkeztu ditu. Gogorarazi duenez 2025 igaro berri dugun urtea 2,3ko hazkundearekin itxi da, espero zena baino 10 bat gehiagorekin barne eskariak, inbertsioak eta maximo historikoetan oinarritutako lan merkatuak bultzatuta. Ziurgabetasunak markatutako mundu mailako agertoki batean eta suspertze seinaleak dituen industria batean. La economía vasca mantiene un crecimiento sólido, estable y sostenido, apoyado especialmente en unas bases internas que son muy equilibradas. Langabezia tasak behera egiten jarraituko du aurten Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 6,4 arte eta 2027an 6tik beherako mailetara iritsiko da. Aldiz enplegua 1,1 inguru haziko da 2026 honetan eta horrek lan merkatua bere hazkunde zutabeetako bat bihurtuko du. Zehazki 2026an 11.000 lanpostu sortzea espero da eta datorren urtean beste 8.000 sortzea. Gainera barne produktu gordina 1,9 haztea aurreikusten da 2026an eta 1,6 2027an ekonomia aurreratuen hazkunde progresiboaren ildotik. Este crecimiento además se va a apoyar sobre todo en la fortaleza de la demanda interna, va a seguir siendo muy importante, y en la progresiva normalización de los precios en un mayor dinamismo tanto de la industria como del sector exterior. Torresen hitzetan, industria da gaur egun kezkarik handiena. 2025an 0,3ko igoera baino ez izan ondoren. Halere, nahiko baikorra gertu da 2026 honetarako. Para ese año se espera que la industria vasca crezca en torno a un 1%, lo que, dada su importancia en nuestra estructura productiva, también va a permitir un crecimiento mucho más sólido y va a contribuir también a reducir ese diferencial, ese gap respecto a la economía española. Eta lan arloan, Papresako enpresa batzordeak era bat baztertu du enpresak 50ko lan ere bat martxan jartzeko aukera, alegia enplegu erregulazioko espediente bat, salatu dutenez ez duten inolako informaziorik jaso aurretik eta erabakiaren berri hedabideen bidez jaso dute. Papresa SL-ko enpresa batzordea labek SKL-ak eta komisiones obrerasek osatzen dute. Uharpaten bidez jakinarazi dute, etzakitela paperaren divisioaren enplegua erregulatzeko espediente bat aktibatzeko asmorik zegoen ustezko aktibo salmenta errazteko CL Grupo Industrial taldeari. Lagileen ordezkariek gogor kritikatu dute enpresaren jokabide komunikatiboa, diotenez neurri traumatiko horren berri prentsaren bidez izan dute eta azpimarratu dute enpresak ez ziola inolako proposamenik egin enpresa batzordeari. Gatazka joan den larun batean piztu zen, edabideek Papresaren egoerari buruzko informazioa argitaratu zutenean. Gaur egun Papresak 2 ekoizpen lerro ditu, egunkarietarako papera eta ontziratzeko kartoia. CL taldeak kartoiaren zatia bakarrik erosteko interesa azaldu omen du. Merkataritza elektronikoaren gorakadak ontzien sektorea errentagarriago bihurtu duelako. Paperaren kasuan berriz eskariaren beherakada aipatzen da. Operazioa aurrera eramateko prentsa paperaren ekoizpena erabat gelditzea eta plantilla erdira murriztea planteatzen da, horrek 150ko erea. Ekarriko luke 220 langiletik 110 kaleratzea. Egoera honen aurrean enpresa batzordeak argi adierazi du ez duela onartuko ekoizpena eta enplegua arriskuan jartzea. Azpimarratu dute lana eta industria proiektua ezin direla erabili finantza edo salmenta prozesuetan truke txanpon gisa etorkizunerako bermerik gabe. Eta LAB zein CGT sindikatuek Nafarroako Volkswagenen mehatxuak salatu dituzte errendimendu ordainsariei buruzko epaiaren ostean. Sindikatuek salatu dute Nafarroako Volkswageneko zuzendaritzak ohartarazi duela langileentzako ondorioak izango direla lan ikuskaritzaren errendimendu ordainsariei eta eskakizunei buruzko epai horren ostean eta xantaiatzat jo dute sindikatuek. LAB eta CGT sindikatuek salatu dute Nafarroako Volkswageneko zuzendaritzak langileentzako ondorioekin mehatxu egin duela baldin eta legedia bete behar badu errendimendu ordainsariei eta helburuei buruzko ebazpen judizialaren ondoren. Ebazpen horren arabera ezin ditu bajan dauden langileak diskriminatu eta jardunean egongo balira bezala ordaindu behar die. Eta horrez gain kontratazioan lege iruzurrega
izateagatik ikuskaritzak egindako errekerimenduak salatu dituzte. 3 sindikatuek ohar bateratu batean azaldu dutenez, Nafarroako Volkswageneko zuzendaritzako hartarazi du oraindik ez zuela erabaki errendimendu eta helburu ordainsariak noiz ordainduko dituen, ez da ordainduko dituen ere. Sindikatuen arabera zuzendaritzatik legeak ezarritakoaren arabera ordainketa horiek egingo balitu, enpresak ez luke euro bat ere jarriko eta diru hori dagoen soldata masatik aterako litzateke. Gainera sindikatuek soldaten igoera horiek lan baldintzen aldaketagatik datozela azaldu dute, ekoizpena areagotzen dutenak eta pizgarri ekonomiko gabe lan egiteko modua ere aldatuko dela ohartaraziz. Bestalde, ELA-LAB eta CGT, UGT eta Komisiones Obrera sindikatuen jarrera kritikatu dute multinazionalen diskurtsora egokitu direla salatuz, horien mehatxuak aintzat hartuz eta beren akordioak defendatzeari utziz. Eta sindikatuekin jarraitzen dugu, ELA-LAB, Bestela, Siru eta Etxalde sindikatuek lanbide arteko gutxeneko soldata propio baten aldeko martxoaren 17 greba orokorraren deialdia erregistratu baitzuten ofizialki atzo Lakuako gobernuaren Bilboko egoitzan. Deialdia, gutxieneko soldata hemen erabaki, lanbidarteko gutxieneko soldata 1.500 euro soldatak hobetu aberastasuna banatzeko lelopean egindu gehiengo sindikalak lan baldintzen okertzearen eta bizikostuaren etengabeko igoeraren aurrean erantzun kolektiboa emateko helburuarekin. Sindikatuek zehaztu dutenez, proposamen honek zuzenean 167.000 langileren egoera hobetuko luke Hego Euskal Herrian eta bestalde gutxieneko soldata altuago batek negoziazio kolektiboa baldintzatzen duela soldata igoera handiagoak adostu daitezen. Era berean, sindikatuek gogorarazi dute gutxieneko soldataren inguruko erabakiak Euskal Herritik urrun hartzen direla gaur egun, langileen eguneroko beharretatik eta gure herriaren ezaugarrietatik aldenduta. Eta horren aurrean, erabakitzeko ahalmena hemen izatea funtsezkoa dela defendatu dute lan harremanetan burujabetzaren bidean urratsak emateko helburuarekin. Egun honetan, 1.500 euroko gutxieneko soldata propioa aldarrikatuko dugu eta horrekin batera soldatak igotzea eta aberastasunaren banaketa justuago bat. Izan ere, ikusten ari gara nola bizitza garestitzen ari den eta soldatak ez diren neurri berean igotzen ari. Era berean, Mikel Torres Euskal Autonomia Erkidegoko bigarren lehendakari orde eta ekonomia lan eta enplegu sailburuak adierazi du sindikatuen greba deialdia errespetatu egiten duela, baina gaineratu du ez datorrela bat arrazoiekin eta defendatu exekutiboak ez duela eskumenik lanbide arteko gutxieneko soldatori Euskal Autonomia Erkidegoan finkatu alizateko. Respetamos, por supuesto, el derecho a huelga, pero que no compartimos el motivo de la huelga. En ese sentido, creo que hemos dado más que sobrados motivos para que el trabajo que hemos realizado nosotros de intentar sentar en una misma mesa también a sindicatos y a patronal. Zortzak eta 23 minutu, gai ez aldatuz, Bilbon izandako esku hartze batean 4 ertzain zauritu izana ukatu doren segurtasun saiak Itxaso Leon. Gazarako mugimendu globala Euskal Herriak deituta joan den abenduaren 13an tranbiaren trenbidean eserialdi bat egin zen Bilbon, KAF enpresak Israelgo lanetan Palestinako lurralde okupatuetan parte hartu zuela salatzeko. Ertzaintzak pertsona bat atxilotu zuen. Segurtasun sailak prentsa ohar bat argitaratu zuen ordukoan, Bilboko elkarretaratze batean ertzainek jasandako erasoa gaitzesteko haren hitzetan. Eta idazki horretan bertan ziurtatzen zuenez, gutxienez 4 agente zauritu ziren eta mutualitatera joango ziren. Egun hartako komunikabideen errepasoak erakusten du 4 ertzain zauritu eta pertsona atxilotu bat datozela aipatutako mobilizazioan. Sumarreko legebiltzarkide Jon Hernandezek segurtasuneko sailburu Bingen Zupiriari igorritako hainbat galderari erantzuna argitaratu du orain sailak, prentsaoharrean jasotakoa ez bezala legebiltzarrera bidalitako erantzun horretan honako hau baieztatzen da orain. Ez dagoela zauritutako edo zentro medikoetan hartatutako ertzaintzako agenteen berririk. Hernandezek jakin nahi izan zuen halaber zergatik zabaldu zen publikoki zauritutako 4 agenteren kopurua, baldin eta deialdia egin duen kolektiboaren beraren eta eskuragarri dauden bideoen arabera, ez pazen inongo agenteren arreta medikorik jaso. Bingen Zupiriak honako hau erantzun du. Manifestari batzuek ostikada eta bultzada handiak eman zizkietela esku hartu zuten agentei. Beste gauza bat dela, arreta medikoa lekuan bertan jaso izana. Gogoratu behar da prentsaoharrak 4 agenteek mutualitatera joko zutela iragartzen zuela. Eta Sumarreko
Legebiltzarkideak sailburuari galdetu zion, ea segurtasun sailaren ustez gertaerekin bat ez datorren bertsio ofizial bat zabaltzeak protestarako eta adierazpen askatasunerako oinarrizko eskubidea urra zezaken. Bingen Zupiriak ez da kasua labur batekin erantzun du. Eta urriaren 12an Gasteizen falangeren kontra protesta egin zutenen kontrako prozedura martxan jarriko da gaur. Atxilotu zituzen 19 lagunen deklarazioak hartuko ditu zehazki epaileak. Auzipetuek azaldu zuten ez falangeren mobilizazioa Lakuaren eta Gasteizko udalaren onespenarekin egin zen eta une oro ertzaintzaren babes eta laguntza izan zuen. Testigantzen arabera poliziak falangistekin batera kargatu zuen manifestarien aurka eta esku hartzea protesta antifasista desegitera bideratu zen. Urriaren 12ko gertakarien arira auzipetutako pertsona guztien absoluzioa eta auziaren itxiera exigitu dute ondorioz. Eta gai ezalatuko dugu Iruñera begira jartzeko emisio baxuko eremuak 7,5 murriztu baitu trafiko aldezarrean bere lehen egunetan, urteko lehen 13 egunetan aldezarrera sartzen diren ibilgailuek behera egin dutela agerian geratu da bitartean gora egin dute gutxien kutsatzen duten ibilgailuen sarrerek. Lander Martinez. Ibilgailuen sarbideak 7,5 murriztu dira aldezarreko emisio baxuen eremuan urtarrilaren 1 13 bitartean. Aurreko urteko aldi berarekin alderatuta Iruñeko udalak astelehen honetan jakinarazi duenez. Horrela, Iruñeako udalak urteko lehen 13 egunetan aldezarreko emisio baxuko eremura 38.168 ibilgailu sartu direla argitu du. Pasaden urteko garai berdinean sartu ziren 41.000 eta 51 ibilgailuen aurrean. Hau da, 2.883 ibilgailu gutxiago. Pasaden abenduaren 29an sartu zen indarrean emisio baxuko eremuan Nafarroako hiriburuan, eta ordutik huts, eko, B eta C etiketa duten ibilgailua bakarrik zeharkatu dezakete mugatutako eremua. Lehen 13 egunetako datuen arabera, huts etiketa eta eko etiketa duten ibilgailuen sarrerak 26,86 eta 8,75 igo dira urrenez urren, 2025ko egun tarte berdinarekin alderatuta. Neurria martxan jarri baina bi astelehenago, udalak informazio kanpaina bat abian jarri zuen eremu baxuko eremu berriaren ezaugarriak jakinarazteko. Orain, sarbide arau horiez betetzea arau austegarritzat jotzen da, eta 200 euroko isun ekonomikoekin zigortzen da. 100 euro goiz ordainduz gero. Lakuako gobernuak bestalde, Arabako Foru Aldundiarekin batera eta Gasteizko udalarekin batera, atzo sinetu zuten tranbia Zabalganara luzatzeko finantzak eta hitzarmena. Susana García Txueka. El primer ramal es este, Aldaya, y el segundo, el de Mariturri, con otras 4 paradas hasta el número 1 de la avenida Reina Sofía. Eta 8:27 minutu ditugunean nazioartera begira jarriko gara. Frantziako gobernuak iragarri baitu 2026ko aurrekontuak parlamentuan bozkatu gabe onartuko dituela. Sebastian Lecornu lehen ministroak jakinarazi du Konstituzioko 59,3 artikulua erabiliko duela Asanblea Nazionalean dagoen blokeoa gainditzeko helburu. Zainatza Aizpuru, egunon. Bai, oinatz, badirudi arazoaren bat daukagula, guk esango dugu beraz. Aurrekontuak dekretu bidez onartzea bezala litzateke parlamentuaren babes eta eztabaidatik pasatu gabe, Sebastian Lecornu lehen ministroak egin nahiko ez lukeen zerbait dela esan du, baina egoerak pultzatu duela alegitera. Mais d'engager la responsabilité du gouvernement. J'ai conscience que je suis obligé de revenir sur ma parole, mais en même temps, pour tenir parole, il faudrait que je m'entête. Et je ne veux surtout pas, vous l'avez bien compris, avoir l'ego mal placé. Azken asteotako negoziaketak ez aurrera ez atzera egon direla esan du eta Frantzien txumituak edota Le Penen alderdiak aurkezutako mozioak ataka larrian jarri dutela. Eta Parisetik ekialde hurbilera 2 astez Kurduen eta Damaskoko armadaren artean liskar handiak izan ostean, Sirian gutxiengo etnia nagusinak Kurduek su-etena sinatu behar izan dutelako. Honek iparraldean duten administrazio autonomoak kinkalarrian jar dezake, presio militarra, finantziazio falta eta kanpoko laguntzarik ezak eragin du egoera honetara heltzea. Orain bai, Oinatz Aizpuru, egunon. Egunon egoita entzule guztia, bai, kantoietatik, autonomiatik, eredu federalera pasaziren Siriako kurdo 2015ean,
Afrin, Kobani eta Jazira ingurunea batu ziren eredu horretara. Proposamen bateratzailea zen eta barneratzailea. 2012an Rojava Estatu Islamikotik askatu ondoren, Arabiarren eskubide minoritarioak onartu zituzten, baita Armeniarrenak, Siriakoenak eta Zerkasikoenak ere. Momentu hartan diplomazia asko erabili zuten kurduek Arabiar suniten tribuak proiektu amankomun horretan batzeko. Kobaniko borrokark kurduak mundu mailako radarrean kokatu zituen, Estatu Batuaken laguntza militarrarekin kanporatu zituztelako Daeshekoak. Hala, Siriako indar demokratikoen sorrera etorri zen ondoren 2015an. Hasieratik zekiten Estatu Batuarrek edozein momentutan traizionatuko zituztela, baina momentu hartan Turkiarren erasoetatik nolabait babesturik zeuden. Esaterako, Estatu Batuarrek handik ateratzeko imintzioren bat egin duten bakoitzean, kurduen hiriak eraso dituzte Turkiarrek. Kontu batera aipatu behar da honetan, petroleo erreserba nagusienak federazio horren barruan eta gehiengo araberria den zonaldean daudera. Hala, Asaden gobernua itotzeko bide hori moztea bidetako bat izan da, baina orain Al-Qaedako eta Estatu Islamikoko komandantea Siriako presidente izendatu eta Trumpek babestu ondoren gauzak aldatu dira. Al-Assad kanporatuta ez dute kurduen beharrik erregimenaren kontra egiteko eta kurduak alboratu ditu. Orain ekialde hurbileko proiekturik inklusiboena arriskuan dago. Eta maitzeko, Donald Trump Estatu Batuetako presidenteak gonbidapen ofiziala luzatu dio, nori eta Vladimir Putin Errusiako presidenteari Gazako zerrendarako bake batzordeko kide izan dadin, Kremlinak eman du horren berri. Errusiako gobernuak ez du, baieztatu oraingoz, agintariak proposamena onartu eta erakundeko kide izango den ala ez. Hala da, Dmitri Peskov, Errusiako presidentetzako bozeramaileak eman du horren berri eta Mosku proposamenaren xehetasun guztiak aztertzen ari dela esan du. Hala, Errusiako agintariak Estatu Batuekin harremanak izatea espero dutela esan du. Putinek erakunde horretan jokatuko lukeen gonbitari edo paperari buruzko xehetasunak argitzeko. Taz, Errusiako albiste agentziak Dmitri Peskoven hitzak jaso ditu. Naiz eta Errusia mendebaldeko zigorrenpean egon Ukrainako gerran parte hartzeagatik eta gatazka horri amaiera emango dion akordio bat bultzatzeko elkarrizketa prozedura erdian, elkarrizketa horretan Washingtonek bitartekari lan egingo duela esan du. Zazpi dira bekatu kapitalak. Zazpi Euskal Lurraldeak. Zazpi bigarren kafearen aurkezleak. Zazpi munduko mirariak, gure txakrak edota asteko egunak. Askorako ematen du zazpiak. Horregatik, gu indartsu gatoz gure zazpigarren denboraldiaz gozatzera. 10:00 12:00 hartu kafea gurekin. Asteleenetik ostiralera naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak egun on daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko dugu, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Informazioaren aria.
Goizeko 8:34 minutu ditugunean, hasiera emango diogu urtarrilaren 20 honetako analisi mailari. San Sebastian izango dugu ezpide, baina ez asko. Gurekin gaur momentuz Amagoia Mujika dukagulako Berriako zuzendaria. Egunon. Egunon. Esango dugu baita ere Iñaki Soto Garako zuzendaria gurekin edukiko dugula. Hemendik une batzuetan gurekin izango da, dena den mila esker beti bezala, Amagoia gurekin izateagatik. Aurreratuko diegu entzulei bide batez gaurko analisi mailan Estatu Batuetako barne egoera konplexu eta gatazkatsuari erreparatuko diogula bereziki Donald Trumpen bigarren agintalditik urtebete igaro den honetan. 12 hilabetetan mundua ez ezik bere herrialde propio ere hankaz gora jartzeko gai izan delako, baina gaurkotasunak agintzen du eta gure mugetatik kanpo ere adamu zen. Kordoban, Irio eta Albia trenen arteko istripu larriari begira gaude. Toda tragedia exige por parte de la sociedad a sus instituciones dos cosas que se he señalado. La primera, unidad en el dolor, y la segunda, unidad en la respuesta. Y creo que desde el mismo momento en el que se produjo esta tragedia, el Estado ha actuado como tenía que actuar, unido, coordinado y con lealtad, como se ha dicho antes. Tira, balantze ofiziala momentuz beldurgarria da, 40 hildako baieztatu dira orain arte, 150 baino gehiago zaurituak, 20 ospitalean gutxienez, 30 inguru dira desagertuak, naiz eta kopuru momentuz oso argi ez dagoen, igandetik aurrera ondorioen larritasunak handitu baino ez dira egin, Amagoia, ez dakit ezbeharraren dimentsioak harritu zaituen. Bueno, harrigarria da, ez? Esan eta azkenean hainbeste hildako eta berez trenean, ez? Normalean trena izaten da garraio biderik seguruena, bai, tragedia bada, eta bueno, ez ustekoa dudarik gabe. Aipatzen zenuen hori trena, garraio bide segurenetako bat dela, baina kasuetan esango dugu hegazkinarekin bezala, ez? Ez behar tasa oso baxu izaten dela, baina alakotan ikusten dugu tren batean sartuta zaudenean, istripuaren arabera gutxi egin daitekela. Honetan, batu zaigu baita ere analisi maire Iñaki Soto Garako zuzendaria, egunon Iñaki. Bainaki, adamuzera begirari ginen, Estatu Batuetara begira jarri aurretik, zuri ere galetu nahiko nizuke, edabidetan dagoeneko egon den kudeaketaren inguruan gai honekin, aditu guztiak ari direlako esaten, istripua arraroa eta ezoiko izan dela, datuak biltzeko unea dela oraindik, eta ezinezkoa dela ondorioz, Irioak erraietik zergatik, edo Irioa erraietik zergatik ateratzen zehaztea, baina Iñaki ABC edo El Mundoko, gaurko albisteak eta beste Espainiar edabid batzutako albisteak erreparatzen baldin badiogu, oso modu zehatzean ari dira hemenka esaten, trenbide batean apurketa eman zela, eta horrek eragin zuela istripua, ezen beste ondorio izan zenik, baizik eta eragilea. Agian segulako iturri teknikoak dituzte El Mundon edo eta ABCen, baina ez aldirudi dagoeneko Espainiako gobernua guztiaren arduradun egin nahi dutela. Bai, gertatzen dena da, holakoetan zaila dela kalkulo hori egitea, ez? Nik uste politikariek badaukatela joera hori kalkulo egiteko on edo txar egiten dien, honelako gertaera batek. Eta uneotan oso zaila da hortik etekin bat ateratzea. Orduan egia da, marko hori ezarri egin behar dela eta erakutsi behar dela, nolabait ere beraien tesi hortan, horak atx badagola, inbertsio falta badagola, honelako zerbait, ez? Baina nik uste ere, badago ere gure ofizioaren arazo bat, ez? Alde batetik oso azkar nahi ditugu gauzak eman, eta gero ere gu egon edo ez egon atera egin behar gara egunero. Eta hori batzutan, ez? Betekizun bat ez dan arrez aurrera eramaten, ez baldin bada literaturara jotzen, edo ez baldin bada espekulazioa jotzen. Orduan, espekulazio hortan norberak ere bere interesak dauzka, eta hori agerian dago. Niretzat, zeagoa da, itxusiagoa da hori baino tragediari grado bat igotzeko joera hori. Elementu humano horiek ondo egon daitezkenak, edo eman dezaketenak gertatu denaren dimensioa, baina bai horri eman nahi izatea beste koska bat igotzea dramatikotasun hortan, ez? Eta nik uste horrek ez diola mesederik egiten kazetaritzari, eta egia esan errazten dituela irakurketa zeagoak, ez? Trukulentoagoak eta humanoki ere momentu honetan ez direnak niretzat zuzenak. Kordobatik elitezken berriei begira izango gara gaurko saioan zehar, baina urrunago begira jarri behar dugu ere, urtebete delako gaur Donald Trump etxe zurira itzuli zenetik.
The golden age of America begins right now. From this day forward, our country will flourish and be respected again all over the world. Tako Estatu Batuen urrezko aro berria hasiko zela agindu zuen orduan, giza eskubideen urraketek urre diztira baitute Donald Trumpentzat. A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America. Mexikoko golkoa Amerikako golko bezala berri zendatzea izan zen bere lehen okurrentzietako bat. Baina Google Mapsen ingelesezko bertsioan sartzen bazarete, ikusiko duzue lortu zuela bere helburua. Azkar ohartu ginelako, bigarren agiltaldi honetan, lehenean ezarri zizkioten muka guztiak gaindituko zituela handikiak. Kanpainan iragarri zituen etorkinen deportazio masiboak. Eta esandakoak muturreraino eramatea zarturatu da azken 12 hilabeteotan. Izein migrazioko eta aduanetako polizia indarrari kasik Gestaporen ahalmena eman dio, bereziki jatorri Latinoamerikarreko herritarrei aberei baino tratu txarragoa emanez. Migrazioaren kontrako Trumpen poliziak bere sarekaden aurka mobilizatzen ari zen Rene Gott hil zuen tiros hilabete hasieran Minneapolisen. Gott jada etxeko terroristatzat jo du Trump administrazioak. Herrialdea erabat zatitu eta mundu osoa dardarka uztea izan delako Trumpen indargunerik nagusiena orain arte. Aurrerantzean are gehiago astintzeko prest dago lider handi baten lana horixe dela sinetsita. Datozen hilabetetan datorrena oso gogorra izango oraindik ere eta Stephen Millerren gidaritzapean alik eta makurren eta indartsuen jotzen saiatuko da. Baina badirudi erreakzioa Trumpek uste duena baino handiago ere izango dela herrialde osoan zehar mobilizatzen hasi baitira Estatu Batuarrak etxe zurian daukatena lider autoritario bat dela ulertuta. Trumpen bigarren agintaldiak suposatu duen soka hobeto esan da eta osteko herri antolaketa ongi jaso ditu Urtzi Urrutiko etxeak gaurko garan argitaratutako analisian. Eta Estatu Batuetatik bueltan gurekin daukagu telefonoaren beste aldean Urtzi Urrutiko etxea bera. Egunon Urtzi, ongi etorri naiz irratira eta ongi etorri Euskal Herrira ere. Bai, mila esker. 4 urtez, egon zara bizitzen Washington DC hiriburuan, lehenik eta ben galdetu nahi dizut, nola aldatu den 4 urteotan Kolumbiako distritua Joe Bidenen agintaldian, baina batez ere Donald Trump etxe zurira bueltatu zenetik? Erabateko izan da aldaketa, erabateko azken 12 hilabeteotan, eta gero batez ere, udatiko naiz, Los Angeleseko erasoaren ostean, Washingtonen jarri zituen nolan begiak Trumpek, eta horre errazagoa daukaz, Washington ez dago estatu baten, egoera administratibo berezia dauka, eta orduan, askoz errazago izan zitzen tropak eta bidaltzeko. Orduan, hor guztiz den aldatu da, kontuan ez behar da, Trumpek boto gutxien lortu zituen leku izan zela, 6 baino ez zuen atera Washingtonen, oso hiri progresista da, afroamerikar edo kultura beltza oso sakon erratutako leku bat, Duke Ellington jaio zen lekua da, eta beraz, Trumpek eta bere ingurukoek beti izan izan dute, join the swamp, intzira lehortu behar dela, eta horrekin ere islatu izan intzira, alako intzira moduko leku baten dagoelako hiriburua, Potomac ibaiaren inguruan, baina era berean, politikaren zikinkeria edo urgeldo herri usteldu horiek irudikatzen dituzte beraien iruditerian, irudikatzen ditu Washingtonek, eta horren kontra, amorro handia izan dute, eta ez dut eskutatu. Aipatu diguzu, Washington DC ez dela hiri bat ere Trump-zalea, Estatu Batuetara begiratzean beti New York, Chicago, Los Angeles, azken aldian gehiago Miamira ere begira izaten gara, Washington berriz, asko ikusten dugun arren, ez dugu oso ongi ulertzen hemendik behintzat, zeintzuk diren hiri honek dituen baldintza administratibo bereziak eta zer dela eta hauetaz baliatu den Donald Trump besteak beste hiria militarizatzeko. Kontua da, hori zuat historia da, baina estatu batuak, badakizu estatu batzuen batura dauda, federalak dira, estatu horiek, eta nolabait, duela 200 eta pik urte erabaki zen,
behartzuela hiriburu bat, etzena estatu baten ere egongo, estatuetatik kanpo zen, orduan, Marylandeko lurraldearen zati txiki bat, eta garai hartan Virginiako beste zati txiki bat hartuta, hiriburu bat eratzea erabaki zuten, ez? Nolabait estatuetatik kanpo egongo zena. Eta hori da Washington, ez? Hiri hori da, desente zirena, baina ere ez da hori hiri handi horien neurriko, ez? 6.000-7.000 biztanle ditu, edo ez da New Yorkek edo Chicagok edo Los Angelesek daukan zera hori ez dauka, egia da Baltimore-eraino edatu ezkero ditu milioi batzuk, baina Washington bera 7.000 inguru dira. Eta neurri handi baten hori, bati oso progresista izan dena, probate biztanleri eta diplomatikoen iritziera, eta horrek guztiarekin ere, egia da, osagai etniko aldatu zion da, baina betire gehiengo beltz bat eukidu, ez? Horren gaur egun pixka kutsizago, ja berrogeita maratik zen, baina asko dira, ala ere. Eta horre guztiak, hori dakar, nolabait ere eskuinari eta ez guztoko ez izatea, baina eraberean, nola ez duen estatu baten babesa, federalki ere hartzeko eta erasotzeko errazagoa da, ez? Aspaldiari dira Washingtonarrak beraien 51. estatua eratzea eskatzeko, ze besteak beste kongresuan ere ez daukat inor bidaltzerik, hori estatu bidaltzituz da ordezkaria kongresura, eta Washingtonarrek ez daukate horrela bere, adez Puerto Rikon egoera bera dago. Begirada zabaldu zurtzi, aipatu dugun zure analisian, shock egoera aipatzen duzu. Donald Trump denek ezagutzen zuten jada, baina badirudi inork gutxik espero zuela, bain urrun, joko zuenik 12 hilabeteotan. Uste duzu estatu batuarrak eurak nolabait jokoz kanputzi dituela? Nik zalantzari gabe egia da, askok eta askok iragartzen zutela, hauzet horrela hause berazela etorriko zena, beharra da, hauteskunde kanpainan pentsatzen duzu bai batak, eta bere aurkariak ere, exageraziotik jotzen duela, edo azkenen kanpaina joiko gauzak direla, ez, ohartaraztea zer datorren, baina horre bazegoen idatzita zeukaten, ez, Heritage Foundationek, eskuin muturreko fundazio horrek, ze bide horri zegarten, eta nolait hau zeukatela. Eta uste dut beraik ere bazakitela, egin beharrekoak, eta horrelako, ez dakit, iraultza eskuindar bat egin behar baldin bazen, alik bizkor nazi behar zeukatela horretan, ez, orduan, hori esandakoa lehenengo gunetik ekin zioten, eta gauza batzuterako behar bada, neurri batzuk aldatu behar izan zituzten, eta emigrazioaren kontra, hasiera baten, naiz eta irudi aldetik saiatu ziren, gogorrak ziren erakusten, esango nuke kosmetiko hau izan ziren neurriak, ez daukatela oraindik gaitasunik hainbeste jende atxilotzeko, horren gogor jotzeko, baina udabarretik aurrera doia makineria topera izan zen, eta horre bilera ezagun bat egin zuten, maiatz bukaeran, aizeko buruek eta Kristinon, barne, polizien eta arduronak, eta batez ere Stephen Miller, etxe zuriko burua esan zagon, eta horregun, gobernuan ari guztiak mugitzen dituenak, eta Miller oso gogorregon omen zen, bilera hartan, aizeko esaten etzela aski egiten nahi ziren, askoz gehiago bertzela, 3.000 lagun bertzituzela gutxienez egunero atxilotu, eta horretarako kuidadore gabe biltzeko, ez zituzela hasi nolaite polizia zerrendetan, gaizkileen zerrendetan, edo fitxatutako jendearen bila, joan zitezela edozein merkatalgunetara, eta nolabait zurietzen edo nor, batez ere latinoak, atxilotzen hasi zitezela edo galdekatzen, eta ordutik aurrera, horrek ere noski tensio izugarri iguarazi zuen, ikusi genuen Los Angelesen lehen bizi, baina hori, nik pentsatzen, garai hartarako ja, aizen aldetik gogorrari zirela, baina ikusten askoz gogorrago joatzeko esegitu ziola etxe zuriak, ez? Eta nik Washington ikusten nuen, baina beste edozein hiritan ere metroan eta etengabe kartelak aizen sartzeko proposatzen jendeari, ez? Big Beautiful Bill lege horretan ere ikusi zen sekulako milioika daman ziotela kongresutik aizentzako beste edozein agentziari baino gehiago hori, ez? Bai, ziari, ez FBI-ri, ez? Aizek izugarrizko dirutza jaso du, eta ondorik horrein ikusten gara, noski. Rusian eta Ukrainan alistatzera deitzen duten bezala, estatuetan aizen sartzera deitzen dute, aiz immigrazioko eta aduanetako polizia indarrazari garen honetan gurtzi, ezin dut galetu gabe utzi eazuk zure inguruan, alako kasuren bat ezagutu duzun, bereziki aipatu dituzu, jatorri Latinoamerikarreko pertsonak, nik Gestaporen gixako polizia bihurtzen ari dela aiz aipatu dut, hauen atzetikan ibiltzen direlako, ez dakit, ezin beste arlo profesionaletik, baizik eta pertsonaletik alako kasuren bat bizitzeko edo gertutik bizitzeko aukera izan duzun.
Bai, eta batzuk gertu xamar laguna geldiarazi dituztenak eta bueno, baten kasuan bai bera jatorriz justu Venezuelakoa dela eta adibidez, bueno, kontatu zigun nola geldiarazi zuten. Hori gaztea da eta ingelesez perfecto egiten du, orduan ez duko azentu handirik, baina itxuraz hori morenoxeagoa da eta bueno, geldiarazi duen, berak ere tinko utzi ziren, esan zen zergatik egiten zu, azkenan profil razialagatik egin duzuena, eta berak duen papera aldean zeraman, eta bueno, aurre egin ziren, eta alde egin zuten, ez? Baina horrelakoak eta izan degertatu da, eta nik uste dut leku gehienetan ere baduzkatela neurriak eta hartzen ari direla, nik ikastetxe baten lan egin nuen, eta nire hartu zituzten neurriak, bai psikologikoki, umei eta kontatze, pixkate prestatzeko, ez gertatu zitezkenerako, beste batzuk ere online ikasketetara bideratzeko, garan edo gaur sortzin ere kontatu genuen beste historia bat, nola ohiko ekitaldietako bat, eskolatik antzerki batera joateko ekimena bertan berantzi zuten, kaletik jamartzelako, eskola leku seguru utzatzekoaten, antzokia bere ere baina, egin beharreko ibilbide hori, 10-15 minuturik, ez dituzten segurutzat jo, eta bertan berantzi zuten, eta azkenean, teatro konpainia bera etortzen eskolara egitera antzerki ez. Orduan, horrelako kontuak desente ikusten ari gara, eta denek ere, asko ari dira, latinetako asko, janari banaketan, Uber eta horrelako lanetan, eta beti paper guztiak, eta are gehiago alduten guztia aldean daramatela, eta beste batzuen kasuan, esan dut, adibidez, ontsa Minneapoliseko kasuan zehazki ez dakit nola izango den, baina Washingtonen bai, gehiagoari hasi zirela, Maryland edo Virginia inguruan lanean, hirian bertan baino, arriskutxo zelako ez, eta orduan leku batzutera, erabaki zutela ez zirela joango, ze arriskutxo iruditzen zitzen hor lanean ibiltzea. Puntunetara duta urtzi, hitza emango diet, Iñaki Soto eta Amagoia Mujikari, zurasko bereiek ere galderak izango dituztelako egiteko, dagoeneko Amagoiak esku altxatu du, zure da hitza Amagoia. Kaixo urtzi, aspaldiko. Bai, kaixo, zumuz. Bai, ondo. Mentxe gaude pixka eta berri. Ulertu nahian hor zer gertatzen da, baina ez da erresa. Niri ematen ditena, arreta ematen dit, momentu honetan demokratak nola dauden. Zait, Trump hitzeiten dugu, baina oposizioa bai ikusten da, herritarren artean aserrea da hola, baina jakin nahiko nuke, zure ikuspuntutik nola ikusten dezun alerioa, eta azaroaren hauteskundetara begira, nola ikusten dituzun demokratak? Demokratek uste dut azken aldien lortu dutela, ilusio piztea, New Yorkeko garaipenarekin, eta gero New Jerseyn eta Virginian ere izan zuten gobernadore aukeratzearekin. Orain Virginiak adibidez, hartu ditu neurri batzuk, haizen kontra, bertako poliziak haizekin kolaboratu ez dezan, eta inkluso hauteskundetara begira ere, Texasen egin nahi izan zuten, distrituen aldaketa hori, beraiek ere egiteko, eta Bizkaia Republiken nahi aurre egiteko. Orduan, egia da, defentsatik ari direla, dena jokatzen, eta baina, nolabaiteko azken urteko xok horri aurre egin nahian, ez? Barnean ere badago zatik, eta hori da behar bada aipagarria ez, badakit jende asko entzako nahiko gai lehorra dela, tarteka etortzen den kongresoen itxiera hori, aurrekontu ezin hartu, baina, datorren asterako berriz ere, egoera hori etorriko da. Eta orduan horari dira, demokratak ikusten zer egin dezaketen horren aurrean, ez? Ikusi du, aurrekoan adibidez itxialdi luzena izan zen, uste dute iraila mairan hasi eta azaro arte iraun zuen, ez? Orduan, kongresotik eta hori da, behar bada askoz gehiagorik esan zegoen parlamentarioki egiterik ez badago ere, argi dagoena da, Trumpek ez duela negoziatzen, eta hori da ikusi dutena, ez? Aurrekoan, zazpi senador izan ziren darkatu. Azken haitzi zutenak, jakin ez zutela ezer lortuko, baina bere barrutietan ere jende ordu zegoela, etzelako dirurik iristen eta, baina, bi hilabete zeutsi zioten horri. Eta hortik horrela, kaleak uste dut erakutsi duela gehien, ez zer egin dezaketen, argi dago, jende horko gehienak, azkenen demokrata emango dietela botoa, demokrata asko ari dira ere
kalean, erakusten ari denak, nik uste dut hor badola Tim Walz eta holako jende batek, ari direla erakusten dizun aski da esateko unea da. Gavin Newsom, Kaliforniako gobernadoreak ere, hasieratik, nolabait marra bat zehaztu du, hortik aurreratan zer egin, baina impresioa dut eta beldurra esan zaken, eta nik uste dut horri Trump puntu netera iritsita, eta lame duck deitzen dioten hori dela jakin da, ate erren bat, berdin zaila honezkero berrez hautatzerik ez dutela, tensionamendua ikusten duela gaizki ere ez datorkiola, eta are gehiago apustu igotzeko gai bat dela, ez? Egin izan ditu mehatxuak, Minneapolisendako eta Minnesotaren aurka, ez? Eta hori, militarizaziorako joera hori ere izan dezakela. Orduan horren aurrean, badaukat ez da baidori zirte zer egin barren, baina nik uste dut, honezkero, gehienek ikusi dutela, Trumpekin negoziatzekorik ez dagoela, eta bera beti edozen kontzesio ahulda demodan ikusten duela. Orduan aurre egiteko ondo ikusi beharkute nola egin, baina aurre egin behar zaiola, eta besterik ez dagoela gaur egun. Iñaki zure txandan ibazu. Bai, laportu dit amagoiak. Ari beretik tiak aurtzi. Sozialismo demokratikoaren hildori, alderdi demokratikoaren barruan. Hemendik harrigarria da, ze adibidez orain Minneapoliseko alkatea entzunda ematen du iaia sozialismo demokratikoaren ordezkari, baina duela 4 hilabete hauteskundetan bere aurkaria hain zuzen ere Somali jatorriko sozialista demokratiko bat zen, ez? Eta badirudi, ez dakitze puntutaraino badagoen oreka bat, alde batetik sozialismo demokratikoaren indartze bat egotea, eta beste alde batetik alderdi demokratikoaren barruan, ez sozialismo demokratikoarekin, baina bai jarrera tinkoagoekin lotzeko joera bat, alegia. Alderdiaren barruan esote diren batzuk konturatu, orain arteko demagun epelkeriarekin edo establishmentaren aldeko posizio horrekin galtzen ateratzen direla eta behar duten bere posizioa gogortu. Nola dago gaur egun zure ustez dialektika hori ezkerraren barruan? Bai, nik uste dut hori oso txertatuta dagoela eta ikusi dutela jarrera hori ezinbestean hartu beharra daukatela. Gero, hor zertan gauzatzen den, nik uste dut New Yorkeko kasuan oso nabarmena izan da, oso establishmentan aldetik aurkeztu duten dituzten hautagaiak eskasa baino eskasa zirela, kuomo batek ez zeukan paserik gaur egunean horregoteko. Baina gainerakoek bai, ondo ikusute esan duzu bezala, behar bada hor egoera usaintzen asmatzen dakinetako bat, Gavin Newsom da, Kaliforniako gobernadorea, oso tipo aberatsa, baina, badaki nola bai, eta izeak nondik jo dezaken, eta erabateko enfrentamendua oraintxe bertan hori tokatzen dela, ez dagoela besterik egiterik. Minnesota egia da, nahiko leku berezia dela, beti eukidu tradizio progresista bat, inkluso, estatu batuetan ohikoa da askotan hirie progresista, baina gero inguruen nekazal edo ruralagoetan, pixkat jarrera atzerako jagoak edo, eta Minnesoteko salbuespena da zorbeti on zen alderdi laborista, edo langile alderdi bat, bi aldeetarak bai, hiri bai, zona urbano bai, nekazaritza ere motarako orduan, Midwest horretan beti zen da salbuespena, eta beti, mugimendu sindikalak eta ere, indar handia izan dute berba da hori gehiago Michiganetik eta Wisconsinetik barrena Minnesotaraino doana, ez? Baina, horre nolabaiteko eztabaida hori badago, eta hor daukaten behar iriz gunea edo galdu dut zuten iaz galdu zuten eremu handi hori berreskuratzeko tartea, ez? Langile askoren artean, hasita Pensilvaniatik eta sindikatu ugerraren barruti horretan zeuden langile mordo horrek berriz ere berreskuratzeko ze bide hartu ezaken. Tim Walzek zerbait lortu zuen, baina nik uste dut aipatu dituzun Tlaibek eta olako kongresistek lortu dutela benetan jende batentzako iristeko moduko diskurso bat, eta gero bestetik lurrerrearen politika horrek Trumpenak ere nolabait lortzen du
lortzen du hori, ez? Bueno, nolabait agindu zizutenetarik ez da apenas ez heldu. Herrialdea izteak, torkina kanporatzeak, xenofobia horrek, ez du estar lagundu, esan dezagun, Minneapoliseko edo Detroiteko ohiko langileari. Orduan hor badago ezinbestean diskurso bat, eta gainera badakite jende horrek nolabaiteko ohiko establishment demokratarekin ez duela konektatzen. Eta aldiz, beste sektore ezkerrakoago batzuetatik askoz konplizidade handiago dagoela. Orduan apustu horretan nik uste duzu edo susmatzen dut, denek ere alderdi ezkerrerantz mugitu beharra daukatela. Gero ikusi beharko da, orain primarioetan nork zenbat diru jartzen duen eta horrek zendorio dituen. Goizeko bederatziak ditugu, Urtzi Urrutiko etxea, Euskal Herrian bueltan, sentsazioakat beste ordu betez, egon ginetek latzurekin gaiaren inguruan hitz egiten. Baina hauek, ekarpen handiago egingo ditu. Bueno, baina sentsazioakat, lasai egon lagunok. Igual dimititzen deu. Ez. Urtzi, hartu volantea. Lasai egon lagunok, ze iruditzen zait, Donald Trumpekin etxe zurian oraindik beste urterako edukiko dugula, tartea lasai Urtzirekin batera analisia egiteko. Urtzi Urrutiko etxasandakoa mila esker naiz erreteren deiaren erantzuteagatik. Eskerrik asko plazer bat. Aio. Informazioaren aria naiz irratia. Bederatziak eta minutu bat dago entzuleok, naiz erratian zaudete eta azken ordukoak berritzeko tenorea dugu. Nazioartean berdin, Guatemalak lehen eguna duelako Bernardo Arévalo de León presidentearen gobernuak ezarritako setio egoeran. Zaloa Badiola, egunon. Egunon, egoi eta egunon entzuleok asteburuan indarkeria oldeak astindu du herrialdea. Matxinadak izan dira 3 kartzelatan eta 9 polizia hil dituzte, ustezko pandilleroek errepresalia gisa agintariek espetxen kontrola hartu ondoren. Por eso he decidido decretar estado de sitio en todo el territorio nacional por 30 días a partir de hoy. Este tiene como objetivo garantizar la protección y la seguridad de los ciudadanos, al mismo tiempo que permite utilizar toda la fuerza del Estado, especialmente la de la Policía Nacional Civil y del Ejército de Guatemala, para actuar contra las pandillas y las maras e impedir sus acciones terroristas. Kongresuak datozen 2 egunetan berretsi beharko du neurria. Arévaloren gobernuak eta Barrio 18 eta Mara Salbatrutxa pandillak borrokan bizi dira iaztik agintariek segurtasun handiko espetxera eraman zituztenetik beraien buruak eta aurreko administrazioek emandako privilegioak kendu zizkietenetik eta nazioartean jarraituko dugu, izan ere, Errusiak Ukrainiako azpiegitura energetikoaren aurka egindako eraso masibo batek arkirik, urik eta berogailurik gabe utzi du Kieben zati bat astearte honetan, hiriko temperaturak 0 azpitik 12 gradu ingurukoak diren honetan Vitali Klitschko alkateak eta Timur Txatxeko eskualde kapitalistako administrazio militarreko buruak jakinarazi dutenez, hiria bitan banatzen duen Dnieper ibaiaren ekialdeko ertza kaltetu du gehien erasoak. Gaurko izaldekoa Errusiak Kiebeko energia azpiegituraren aurka egindako 3. eraso handia da urtarrilaren 9-tik. Izan ere beste bombardaketa batek misilekin eta dronekin ia 3 egunez argirik eta berogailurik gabe utzi zuen hiriaren zati handi bat gaur arte jarraitzen duen hotz bolada hasi zenetik. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 9 eta 4 minutu, guazen zuzenean informazio praktikoarekin, Zaloa, nola ditugu Euskal Errepideak? Badirudi ez dagoela aparteko arazorik errepideetan, hori bai, ohiko autopeiaketak dira Bilbo inguruan, Barakaldon, Leioan eta Galdakaon ere. Egunak argitu du jada Donostia aldean freskotik, baina argitu ere guraldiaren berri Ikeri Barruzea muruak.
Astearte honetan eguraldiak lasaitzeko joera hartuko du. Goizean oraindik Nafarroa ekialdean eta Siberuan hodei dezente agertuko da eta bertan euri zaparradatxo ere bat izango da goizeko lehen orduan, baina goizean bertan atertu egingo du eta ostarteak irekiko dira. Eta gainantzeko lekuetan erditako mailako hodei batzuk ostarteekin tartekatuko dira eta oso eguraldi atsegina eta lasaia nagusituko da. Arratsaldeko ordurik gehienetan ere antzeko joera errepikatuko da, lurralde osoan erditako mailako hodei batzuk ostarte zabalekin tartekatuz. Azken orduetan mendebaldetik barna hodeiak ugarituko dira eta zeru estaliko dute, baina gaurko amentzat ez da euririk egiterik espero. Haizeak goizean aldakorantzean joko du, eguerditik aurrera hego mendebaldera egingo du eta arratsaldean zehar indarra hartuko du. Gau partean bolada zakarrak utziz bereziki lurraldearen mendebaldean haizegunetan eta mendi inguruetan, temperatura minimoek behera egingo dute, goizean zerua garbiago egongo delako, minimoak 0 eta 8 gradu bitartean errendituko dira eta Araba eta Nafarroa erdialdeko txoko batzuetan izotza ere izango da, maximoek aldiz gora egingo dute, Kantauriar isurialdean 11 eta 14 gradu bitartean errendituko dira eta hego isurian 8 eta 11 gradu bitartean, temperatura maximoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz kostaldean. Informazioaren aria. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Kaixo naizale, kaixo regezale, berriro gaixotzen hasteko prest? Rege Fiba irratsaioaren denboraldi berria bueltan dugu. Azkeneko 15 urteetan bezala, 60. hamarkadako Jamaikar erritmoak landuko ditugu aurtengoan ere. Ordukoak eta gaur egunekoak. Euskal taldeak agenda ere topatuko duzu gurera hurbiltzen zarenean. Zita berria ostegun gauerditan izango da. Eta ez ahaztu, Rege Sukarra ona da. Don't you try to stop them, you don't know what it means. The reggae fever is good, the reggae fever. Egunon, ongi etorri Naiz Irratira. Egunon pegi, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz Irratiak informazioaren aria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabalkigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan, gu gira lehen indaga, EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur aziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela,
orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa ego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera goizeko 6:00 10:00. Naiz irratia. Informazioaren aria, naiz irratia. Bederatziak eta 10 minutu eta naiz erratean informazioaren ariaren lehen edizioan analisi mailan jarraitzen dugu berriako zuzendari Amagoia Mujikarekin eta baita garako zuzendari Iñaki Sotorekin. Duela minutu batzuk gurean Urtzi Urrutikoetxea eduki dugu eta estatu batuetara begira jarraituko dugu. Egia esan galdera bat egin nion Urtziri eta ez dugu denborarik izan. Ezin dugulako azu, Donald Trump hor dagoela oso gaiztoa da, denak harritzen gara egiten duenarekin, baina bertan dago milioika herritarren botuei esker. 2 aldiz jarri duten herritarren botuei esker. Ez alduzu uste Donald Trump bera agintean egotea estatu batuen dekadentziaren beste adierazle bat baino ez dela? Bueno, bai, botoa eman diote askok, milioika pertsonak, eta hori kontutan hartu behar da. Eta, bueno, nik uste horre, bai, bedagola jende bat txuria dana, bereziki, bueno, latino batzuk tartean baita, baina. Eta hor, bueno, bai ikusten dutenak, txuritasun hori iluntzen ari dela, ez? Ja urteak dara mazate iluntzen. Eta ez dutenak onartzen, ez? Bueno, kolonialista izatetik utzi ez nahi ez duten horiek, ez? Ez dute ulertzen hori, nola izan leiken, eta bai, dekadentzia. Bai, estatu batuak dia lehenengo potentzia munduan, ez? Demagun, eta ordun ikusten danez, bai da munduan dekadentzia ikusten da han, baina eske hori orokorra, esango nuke orokorra dela, gertatzen dena Amerikarrek, bueno, estatu batuarrek, ez Amerikarrek, estatu batuarrek gauzak handira egiten dituztela beti, ez? Asko dira eta potentzia bat dela ezin da ahaztu. Dekadentzia, nik esango nuke beti egon diela dekadentzian, gertatzen dena gaur egun mundua oso azkar aldatzen nahi dela eta dekadentzia izugarria dela ja. Eta ez nioke bakarrik estatu batuei atxikiko, baizik eta munduan gertatzen dena esportatzen dela leku askotara beste gauza asko bezala. Nik uste estatu batuak oso aberatsak diala, badagoela milioika pertsona eskuin mutur eta itxitasun hortan, baina badagoela beste jende bat, ez dagoen itxitasun hortan, eta hori aintzat hartu beharko nuke, eta ez bakarrik estatu batuetan, baizik eta hortik kanpora ere, baina berrez diot, nik uste eskuin muturtasun hori, behintzat mendebaldeko mundu hontan edatzen nahi dela, eta dekadentzia, badara madagula denboratxo bat hortan. Horixe bera gaitu nahi zuen baitere, honek balduelako baitere, eta komatxoen artean esango dut, zibilizazio krisitik asko duela nolabait, mendebaldea, mundu txuria, ikusten ari delako, munduaren boterean edo goiko punto horretan bere garaia pasatzen ari dela, Txina beste potentzia batzuk aipatzen dira, baina uste dut geopolitikoki nahiko agerikoa dela, une honetan egoera multipolar batera pasatzen ari garela, hau ez da berria, historian beti imperioak egon dira, imperioak normalean pare bat mende dituzten, bat mende, Espainiak berak ere, esaten den los siglos de oro, eta horrela Trumpek esan du baita ere, berreskatu nahi dituela bere urrezko mende horiek. Honekin guztiarekin Iñaki esan nahi duana da, badagoela ez, nolabait
Zakit, arrazaren ikuspegitik aipatu edo zibilizazioan esan bezala, baina badagoela nolabait galdu dugun hori berreskuratzeko naia, baina karo, galdu dugun hori zertan oinarritzen zen, zer nolako harremanetan. Ni premisarekin zalantza dauzkat. Bota? Bai, onartzen, ez zait gustatzen dekadentziaren ideia hori, irudikatzen duelako galtzen ari dela, eta ez nago horretaz ziur. Iruditzen zait badagoela hori hipotesi bezala planteatzen duena, eta benetan edo beste historia tarte batzuk hartzen ditugu kontutan, eta orduan agian hori honela da, baina oraingo borroka politikorako dekadentziaren tesia iruditzen zait gauzak ondo ez egiteko aitzaki bat, askotan. Bai, hain gara trebeak analizietan horrekin konformatzen garela batzutan, eta trebeak izan beharko ginanteke estrategietan, ez analizietan. Analiziak asmatzen balin badugu analizitan, lortuko duguna izango da iragarle izatea, baina ez gauzak aldatzeko gaitasuna izatea. Eta orduan, ez dute esaten termino historiko zabalagoetan dekadentzia hori ez dagoenik, iruditzen zait, akaso degenerazioa dela ere. Dekadentzia pentsamenduan izan likela, ez dekadentzia galtzen egin alde hortatik. Bai, onartzen dute tesia baldin bada termino historiko zabalagoetan, baina erabiltzen denean gure borroka politikorako aitzaki bezala erabiltzen dela iruditzen zait. Hori da esan nahi dudana. Eta degenerazioaren ideia horretan ere iruditzen zait ez gaudela igual prest onartzeko guretzat dogma diren batzuk. Eta da, ze puntutaraino gauden hau kapitalismoa den. Hain da degenerazio bat, kapitalismoa identifikatzeko aukera gutxi dauzkagula honetan bertan. Begiratzen baldin badiogu, ez? Alegia, uste zintzoagoak izan beharko ginatekela adibidez sozialismoaren eta kapitalismoaren arteko konparazioak egiten ditugunean, degenerazio hoien analizia egiten dugunean, ze puntutaraino gauzak momentu batetik aurrera usten dioten zerbait izateari, izaeran izan ziren horri. Eta bueltatuta horrekin zure galderara, bada anhelo oso humano bat, zerbait oso antropologikoan ere ustez, nostalgia saudade hori. Eta abertzale hori gertatzen zaigu, askotan irudikatu egiten dugu galdutako zerbait, eta ni politikoki polizizio horren aurkakoa naiz. Ez humano, ez naiz aurkakoa, humanoa den heinean ulertu behar delako, eta ezin dalako askotan ere humanoa den horren aurka bakarrik egon termino ideologikoetan, hori kontemplatu egin behar da zure proiektu politikorako ebai, baina nazionalismoaren ikerketeetan oso identifikatuta dago Golden Age ideia hori. Herri guztiek irudikatu egiten dute, eta herri guztiok daukagu zea berdina, ez? Irudikatzeko gure... Ez dala existitzen, amets bat da. Eta irudikatzeko norberaren, ni horitzen naiz, horretara dedikatzen nintzenean unibertsitatean, elkartu nintzen Lituaniako lagun batekin. Beste akademiako zea batekin. Eta bera hemen egonda zegoen, eta esaten zian. Nijun nintzen Euskal Herrira ikertzea nazionalismoa, eta batean konturatu nintzen zuek ere zeneukatela jatorri katoliko bat edo kristianismoari lotutako zea bat, hizkuntza ulertezin bat jende guztiarentzat, imperio batek historio represibo bat, eta esan, bueno, hau zer da, Lituaniako bertzaletasuna bezala, ez? Eta esaten zuen, hostia, benetan desberdinak, espainolak, errusiarrak eta turkiarrak dira. Oiek bai dira aztertzeko zerbait. Beste guztiona, Golden Age hori da, 6 lagun hartzaia besten. Oso Golden Age pobre. Eta horretaz ere, txikitasun horretaz ere arrotu behar gara. Baina, berriro diot, iruditzen zait, ondo dago azterketa baldin bada historikoa, ondo dago hori eragiten baldin badio guztiok, komunidade guztiok dauzkagun joera hoiei eta horren azterketari, baina kontu zaitzakia politiko bezala erabiltzea.
Zbitu, hartuko dut berriz ere, baita nire kontraparte ekarriko dizu, ze dekadentzia aipatzerakoan, egin du helburu batekin, zuk nostalgia hitza aipatu duzu, saudade, portugesez ere aipatu duzu, uste dut oso kontzeptu egokia dela, ze dekadentzia edo dekadentzia faltsu hori sinisten baldin badugu, uste dut gaur egun heldu garen tokira helgaitezkela, toki arriskutsu batera, ez? Atzera begira egiten baldin badugu, sentitzen badugu, nire gizartea galtzen ari naiz, nire gizartearen kolorea iluntzen ari da, globalizazio hemen, wokeismoan, hori dena, azkenean atzera egiten baldin badugu, eta nostalgiaz, nolabait apaintzen baldin badugu, zapalkuntza historia bat izan dena, kolonialismoa, herrien arteko harreman ezberdinak, matxismoa berare hor daukagu guztiaren oinarritik. Uste dut, dekadentzia hori nostalgiarekin nasterakoan, horrek akaso bide ematen digula, azken hamarkadetan gure burua jarri dizkiogu muga batzuk, edo sikiera, ilusio batzuk, kentzera. Eta horrek ere, uste dut, zerikusi zuzena daukala ikusten ari garenarekin nazioarteko ordenan, hor bat zegoen, gutxi asko, bere ezberdintasun eta bere gabezia guztiekin, baina 1900 eta 1945, akaso ilusio bat bai, baina gutxienez ilusiozko ordena bat aipatzen zena, ez dugu ezin zaila estatu burujabe bati mehatxatu, ez erreserbatu behar da bere lurralde integritatea, esan bezala, ikusi ditugula baita ere Iraken eta beste zenbait tokitan salbuespenak, baina horixe bera zen nire helburua ateratzerakoan, dekadentziaren kontzeptua, kaso, dekadentzia, nostalgia, eta berriz ere nola izan gara handiak iraganean, besteak zapalduz, eta besteak zapaltzeko zer egin dugu, indar militarra eta indar ekonomikoa erabili. Ez dezagun astu, estatu batuetan, txuriak mende gutxi daramatzatela, zenbaten du Australia bezala, edo ez dakiz kuk kapitainak kapitainia zeonetik existitzen diala, eta orduan, nik uste txuritasun horrek, azkenean esan nahi dula zapalkuntza eta ekonomia, eta estatu batuetan ekonomia da, hemen bai, bainoan ekonomia da jaun eta jabe. Ikusi bestik ez dago, gizarte laguntzak eta, ez dago apenas babesik. Dirua daukanak dauka boterea. Eta dirua dauka txuriak. Komila artean, baina hor dago azkenean, nik uste da boterea eta ekonomia. Eta, horrek agintzen du, azken oain dela gutxi atera ez, zea negozioa hundienak, 10-tik 9 dira estatu batuetako, sare sozialetako enpresariak. Horiek agintzen dute, ez dago esatea, eta ideologia horti dator, ideologia zer da, ideologia da ekonomiak agintzen duen, ni naiz hemen jaun da jabe, nik egingo dut hemen mundu honekin nahi deten eta gezurrak esango ditut, sare sozialen bidez, eta nik nahi deten ideologia hori zabaldukoet. Hori da, azkenean momentu honetan, ere ustez, daukagun arriskurik handiena. Nazioarteko legeak zertarako? Esan dut Trumpek, zertarako behar den nazioarteko lege bat. Nik hori ez dut bete beharrik, zertarako? Eta benetan sinisten du. Inork ez diolako kontrakorik esango, Egia esan Donald Trump niko berezia izaten ari da, ze jende guztia ari da kokatzen bera 19. mendeko imperialismoa, baina nik tartek ere ikuste dut oso neokontserbadorea dela, orduan ari da biaro, zeharo, ezberdin batzen, eta uste dut Donald Trumpen lorpen nagusia hori izan dela. Ez dakite benetan imprevisiblea den, eta barkatu horrela esatea motza, eta egun batetik bestera gauza edo bestea egiten duen, baina uste dute orain arte, orain ja gauza galatzea, baina jendea deskolokatzerakoan lortu duela helburua. Nik uste eta abiadura dela horretarako elementu zentraletako bat. Turbo, bigarren aukera bat eman zaio eta aprobetxatu du. Nahiko nuke Obamak bigarren aukera bat izango balu eta aprobetxatuko balu, eta zalantza gehiago dauzkat horrekin. Alegia, ez dago prestatuta beste aldea, gure aldea, eta pentsa zeurruti daukagun Obama bat ez, baina gauza batzuk argitu ditu, Trumpek ere ez, eta ere nostalgia zitze egiten degunean baita ere ustet kontuz revisionismoarekin, ez? Zen nazio batuen erakundeaz guk esaten genituenak irakurri harko zian. Horregatik esaute, salbuespen guztiekin eta... Orain faltan botatzen deu. Karagarri. Eta ez egoen gure agenda politikoaren barruan, eta oso logikoa zan egotea, ez? Multilateralismoaren ideia, ez alineatuen
mugimendua, hor bazegoen joera ideologiko bat. Juntzana apaltzen, eta egia da, Fukuyamaren ura gogoratuz esan, historia esan amaitu, baina aldatu izan. Eta aldatu izan hortan, guk asumitu genituen gauza batzuk ez genituenak asumitu behar. Eta gure oker batzuk ere asumitu genituen nostalgiaren izenean, ez? Egongo zela berriro beste bloke bat, eta orduan altxatuko genuela beste murru bat, eta gauza honelako batzuk, denborarekin ere behar dutena repaso bat gure aldetik eta autokritika bat. Eta gero ere, kontuz, ni azken aldia mentzat horrekin haserretu iten naiz, eta da, eskerrak, eske Europak, eske, bai, ondo, oso ondo. Goazen desorekaren azterketa materialista bat egitera ere, ez? Goazen pentsatzera, ze desberdintasun dauden, beraiek dauzkaten gaitasunak eta gu dauzkagunen artean, ze gure egunkarien ebaluazioa egiten baldin badetugu, termino absolutoetan bakarrik, bai, bueno, ez dago gaizki, baina ez dago ondo. Hori bai, bestek dauzkaten aukerak, poterea, dirua, babesa, publizidadea, txeak, hoiek kontutan hartzen baldin badegu, gurea izugarria da. Claro, orduan gurea New York Times, ez? Osea, claro, eske, eta desoreka horri ez bazaio begiratzen termino materialistetan, berriro ere, esaten dut, porque batzutan hemen ere ja dago joera idealista bat, ni ere keskatu egiten dauena, eta da, guazen begiratzerat botere desorekari, ze politika botereari buruzari. Europar Batasuneko armadaz ari zara, Iñaki? Aurreko astean geunden esaten, zerbait in behar du, zerbait iten du, eta eske ezaigu hori vale, ondo. Zerbait indu, ez? Mercosurrekin, behitu. Gure posizioa oso kritikoa da Mercosurrekin. Tratu txar bada, ondorio txarrak ekarriko ditu, zea guztia. Baina pentsatu behar dugu Lulak bultzatu duela tratu hori. Eta eje bat ireki egiten duela, eta multilateralismo horretan bide bat irekitzen duela. Bide hori, bide zidor txikioa da, bestearekin konparatuta, dago lotuta neoliberalismoari, ekarriko ditu arazo ekologiko batzuk, baina hori ezin dugu biztatik galdu ere, ez? Ze bestelari gara, nahi deguneako jokatzen dugu bi karta horiekin, ez? Lula ondo honetan, txarto, orduan, ez dakit, ni epaile rollo fiskalaren posizio horrekin oso deserosu nago eskerrari dago. Esan bidetik, nire ustez, nahi baik eskatzen da boterearen bide horrek. Esan botere mugagabe horrek. Eta ikusten egaz gara mugarik eta didez Trumpen kasuan, azken bigarren legealdi honetan egiten nahi dena da, botere erakusketa bat, ez da konformatzen ja estatu batutan gelitzea. Txikia gelitzea zaio, pentsa, ez? Utzi nahi du marka bat, etorkizunerako, historiarako, ez? Bakearen Nobelsaria ez du jaso, baina horrekin dago. Jaso du, Matxadoren gandik, baina esan nahi dit, baina hor erretxinduta dago, eta egia da, esatezu, pequeño diktador, ez dakit, dago erretxinduta gauza batzukin, baina eta dalako, boterearen erakusle handiena, ez dakit, behinenena, ez? Eta horrek eskatzen dago, desoreka, azkenean, bueno, atzo atera zen Oxfam Internationalek atera zunez, aberatsak, inoiz baino aberatsago izan dira urten. Inoiz baino, eske, 5 urteko bataz bestekoaren gainetik era bat. Eta horiek agintzen dute, orduan, eta benetako, eta gero, hori, sare sozialak, beraiek, ez, moldatu nahi dute nolabait, ez, eta gur horren atzetik gabiltza. Joe Biden etxera bidali zutenean, esango du horrela moduneko, bueno, harin batean, beranduegi bota zutenean bai, baina denok, guk geuk ere, egunero, barra ere egiten genuen tarteka, baina denok jartzen genuen zalantzan bere gaitasuna, ez, kognitiboa, presidente izateko, ez dakit zergatik jendeak ez duen hori egiten Donald Trumpekin uneotan, ze badirudi nahiko argia, galdu duela kontaktua errealitatearekiko. Ari zineten, gure gaitasunez hitz egiten, non kokatu behar garen, Europako Batasunera begiratu nahiko nuke, Europako Batasuneko kontseilua bilduko delako ostegunean, antza denez orain bai, Estatu Batuen aurreko, edo Estatu Batuen mehatxoen aurreko erantzun bat izan beharko lukeena, iaz ateratako muga zergen pakete erraldi hori, 90.000 milioi euroko pakete hori aipatu dute, berraktibatzeko aukera, gero baita ere ikusi dugu Kaja Kallas Europako Batasuneko goi mandatari diplomatikoa berriz ere esaten aliatuak ez direla beraien artean borrokatu behar. Hau den esaten dizuet, ez dut zalantzan jartzen, Europako Batasunaren baitan,
uste baino zabaldago dagola Europar sentimendu hori, edo jendeak Europa bezala zerbait egin nahi duela, baina lehen ere ilusioen inguruan hitz egiten nuen, Europako batasunari ikusten ari gara nola hein handi batean ilusio bat ere baden, eta ari dira hainbat proposamen egiten. Erradikalen azken aldian, militarki zerbait egite. Ikusi dugu Groenlandiara bidali dituztela kasu batzuetan, Erresuma Batua bezala soldadu bat, bakar bat, bidali dute ezakit, baina... Alemaniak 10 eta gainera... 10 soldadu, ikuskatzera. Bai, eta Alemaniako 10 soldaduak gaina lehenago itzuli ziren Estatu Batuen beste mehatxu baten aurrean. Baina, demagun, esaten denean ez, Europar Batasun mailako armada bat, badirudi jendeak ez duela Austro-Hungariako imperioaren historia ikusi ez, azken ez gertatzen da, sartzen baldin badituzu 10-15 ezberdinetako pertsonak elkarrekin borrokatzera, azkenan ez baute sentitzen lurraldetasun bat, kulturartekotasun bat, bueno, nik neuk behintzat bazertuko nuke aukera hori militarra, ze uste dute, ikuspegi praktiko batetik eta materialista batetik erokeri hutsa litzatekela, are gehiago kontutan hartuta, erabiliko genituzken edo Europarrek erabiliko lituzketen armak Estatu Batuetakoa diela, eta teknikak baita ere, NATOren baitan diseinatutakoak. Hortaz, badirudi, hori gaitasun militarrak baztertzen direla, baina politikoki ere, esaten denean Europak ahots bat eduki behar du, Europan ez dago ahots bakar bat ere. 27 ahots daude, tarteka 12 daude, beste batzuetan, ez dakit, uste dut Donald Trumpek hori oso ongi dakiela, eta ari dela horretara jokatzen. Europako batasuna barrutikan zatitzeari. Eta ez nabil bakarrik hitz egiten ari herrialde askotan zabaltzen ari diren alderdi trumpistetaz, eskuin muturrekoetaz, baizik eta uste duzu beto esan da nolabait frogatzen ari dela Europako batasunaren ez batasuna, baizik eta bideragarritasuna. Europa kontinente bada. Lehenik eta bai. Eta horrekoan ere hori... Europearra gara. Hori niretzat dago oinarri materialetara junten baldin bagara. Mundua ulertzeko, banatzeko dauzkagu kategoria batzuk, eta horietakoen artean daude lurraldea, daude nazioak, daude herriak, hizkuntzak, daude eta kontinenteak ere badaude. Eta gu europearra gara, orduan. Beste zerbait izan nahi izatea, da idealismoaren parte horretako bat. Europak zer izan behar duenari buruz, hortaz, diskutitu beharko denuke gehiago. Baina anti-europeismo tribal